Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Ia 4 urte beranduago berriro ere sorionekoak gu. Beste aurkikuntza bat egin du Arantzadik Irulegin. Bai, Irulegiko eskua aurkeztu zenetik 4 urte bete direnean, Arantzadi Zientzia Elkarteak atzo beste aurkikuntza nabarmen bat iragarri zuen. Aztarnategi horretan bertan Baskonikoarekin zerikusia duena. Oraingo honetan zeramika batean aurkitutako abar inskripzioa da. Hizkuntza horretako zenbaki baten lehen testigantza izan daitekeena eta euskararen egungo 10ari legokiokena. Beste aurkikuntza baten berri ere eman dute. Basi testua duen inskripzio bat, izen laburtu bati dagokiona. Abar, 10, gustatzen zait, baina besti bat egiteko zailagoa da, Zenbaki berriak beharko ditugu bai mundua ulertzeko, gaur egun erabiltzen ditugunekin ez bainago konforme. Entzun hau, Eustatek kontziliazioari buruz egindako azterlan baten arabera, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako emakumeek eguneko 4,9 ordu ematen dituzte bataz beste etxeko lanetan eta mendeko pertsonak zaintzen. Gizonek berriz, 3,6. Eta entzun hau, etxeko lanen banaketak gizonen ehuneko 79,9 eta emakumeen ehuneko 49,8 baino ez ditu gogobetetzen. Arrakala galanta. Amatasunaren eta aitatasunaren pertzepzioari dagokionez, emakume landunen ehuneko 23,3k uste du amatasunak desabantaila ekar dezakela lan sustapenari dagokionez. Eta aldiz, soilik gizonen ehuneko 10ak uste du hori. Zergatik ote? Que has sangrado tantos meses de tu vida. Perdóname antes de empezar, soy engreída y lo sabes bien. A ti que tienes siempre caldo en la nevera, tú que podrías acabar con tantas guerras, escúchame. Mamá, mamá, mamá. Esan bezala ez nago konforme zenbaki horiekin, beraz beste batzuen bila noa. Eta nik nola 30 urte ditudanez, hori hautatu dut, 30, gaur abiatuko baita EHZ festivala aurten, 30 urte egiten dituena. 1996an Arrosako Zolan abiaturiko proiektuak bizi-bizirik segitzen du gaur egun, arberatze zilekoan, 3 hamarkadatan hainbat belaunaldiren topagune izan ostean. 92an sortu zen Piztu elkartearen, zuzeneko jarraipena da jaialdia. Hasieratik elkarteak Euskal Herrian ikusgarri egitean oinarritutako laguntza eta truke plataforma bat izatea zuen, helburu, eta EHZ festivala ildo horretatik sortu zen esan bezala 1996an. Eta ordutik ez dute nortasuna aldatu. Euskal nortasuna, kultura eta hizkuntza balioestea, gure garaiko balioen bozeramaile izatea, jatorri eta eremu sozial ezberdinetako gazteen arteko elkarlana multzatu eta loturak sortzea. Ipuina baizik Atzokoa ez bada, ez du aspaldi, oihaneko basaia, errekalami bakotxak zuen bere lekua argi. Bere lekuan argi, delarik dena, lanbro bilakatzen da, bestearena zer den duguna eta zer den dutena. Gaur hasi du lehen Tixabe, Jean-Paul Groove, Kete Calles, Lehen Torlup, Niko Etxart eta Japa Japa, Siwana Badijei, Tekmao, Xak eta Zeta arituko dira. Bihar aldiz, Anestesia, Bele, Berdinki Zirkus, Bide Navarra, Gaizka Txamizo eta Bizaldi, Jon Kas, La Chorba de Rauf, La Patina, Liberty Bore, Merina Gris edo Niña Coyote eta Chico Tornado, besteak beste. Eta igandean amaituko da. Tartean, Cosplay Star Orkestra, Les Cuisinaires, Maitane Sarralde, Maravilak, Eskabidean, Snape Uncles, Terestesa edo Txingiliken emanaldiekin. Eta nola gaur zenbakiak ditugun hizpide, hemen doaz jaialdiari buruzko datu batzuk. Azken urteotan 12.000 pertsona inguru biltzen dira 3 eguneko festivalean. Urte osoan 71 boluntariok egiten dute lan honen prestaketan eta 600 laguntzaile inguruk posible egiten dute jaialdi hau ekaineko asteburu honetan. Eta instituzioen diru laguntzak ez dira proiektuaren aurrekontuaren 10%ra ere iristen. En el dolor del ángulo muerto para curarse. No hay atajo en mi WhatsApp. Estás muy abajo. Ah. Hace frío en Donosti, es puto verano. Como Olivia veo tu cara en cada coche blanco. Sigo en esta Futbolariek asko dakite zenbakiez, ezta? Gol kopurua, zelaieko minutuak, sailkapenetako puntuak. Bada horretaz guztiaz asko dakien pertsona bat aipatu behar dizuet, gaur Arkonadaren urtebetetze eguna da. Luis Miguel Arconada Realeko atezain ospetsua 1954ko ekainaren 26an jaio zen, Donostian. Real Sociedad taldeko harrobian trebatu zen eta 73an iritsi zen lehen taldera. 89an erretiratu zen arte egon zen bertan, nahiz eta talde handien eskaintza jaso, Bartzelona edo Real Madrilenak besteak beste. Realaren historiako arrakastarik handienetako protagonista izan zen Luis Arconada. 1980-81 eta 1981-82 denboraldietan ligako txapeldun izan zen Gipuzkoako taldearekin. Aurretik, 76-77 denboraldian ligako partida guztiak jokatu zituen atezain donostiarrak. Bestalde, 78 eta 79 denboraldiko azken 6 partidetan ez zuen bat bera ere galdu Realak eta hurrengo denboraldiko lehen 32 partiduetan ere aldi horri eutsi zion. Horrekin Europako errekorra ezarri zuen, nahiz eta Bartzelonak gaindituko zuen gero. Arkonadak gainera Zamora saria eskuratu zuen 20 gol soilik jaso izanagatik. 89an erretiroa hartu zuen Arkonadak, baina ordurako jada mito bat zen. Irakurri dut, elastikoa ez zuela aldatzen partida galtzen zuen artean. 79-80 artean, 38 partidatan elastiko bera erabili zuen beraz. Txein, baina, a ber, garbituta edo garbitu gabe. Eta 130, gustatzen zaizue zenbaki hori? No. No. 1284ko ekainaren 26an gaurko egunez 130 haur bahitu zituen txirulari batek Hamelinen Grimm anaien ipuinaren arabera. Ipuina benetako gertaera batean oinarritutakoa dela uste da eta jatorrian errekrutatzaile batek txirularia ipuinean herriko 130 gazte Hamelinetik Saxonia Beherera eraman zituela uste da. Baina bat ere gustatzen ez zaigun zenbakiak edo ez zaizkigun zenbakiak 7,2 eta 7,5 dira. Indar horietako bi lurrikara bortitzek Venezuela astindu dute. Epizentroa Sierra Aroan izan dute lurrikarek, herrialdearen ipar-mendebaldean Caracasetik 315 kilometrora, baina herrialdeko dozena erdi estaturi eragin die. Gutxienez 235 pertsona hil dira eta 4.300 zauritu Venezuelako agintariek 24 ordu pasatxo direnean jakinarazi dutenez. Bitartean bizirik atera diren pertsonak bilatzen jarraitzen dute eta gobernuak kalte materialak aztertzen jarraitzen du. Hildakoen kopurua 10.000tik gorakoa izan daitekela uste dute hainbat adituk. Con tu brisa de mastranto, tus espejos de laguna, centinela de palmera que se asoma con la luna. Tira, baina badaude gustukoak ditugun zenbakiak, 3 adibidez, 3 baikara orain mahai honen bueltan, baina laster gehiago izango gara. Eneko, Noa eta Xabirekin 6. Uste duzu parranda eginda etorri direla? Zalantzarik gabe. Amaia Urizar eta Ainara Gorostiagarekin 8. Gaur torturen biktimak babesteko nazioarteko eguna da. Aiora Mujikarekin 9, gaur abiatuko da Madrilera BTS-ren kontzertua ikustera eta uste dut maletan zer daraman kontatu nahi digula. Ba, gonbidatu hau ez da hemen izango, baina berarekin ere 10 izan gaitezke. Datorren astean estreinaldia izango dute eta horren prestaketetan topatuko dugu agian, ez dakigu, Paco Revueltas aktore eta zuzendaria. Ba, 11ekin itxi behar, Josune Velez de Mendizabal ere gurean izango dugulako. Baina entzuleok ekainak 26 ditu gaur, eta ostirala da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Entzuleok zuekin Oihana Maritorena genbe, egunon. Egunon. Eta zuekin Noa Gaztañaga Oiarbide, egunon. Egunon. Berriro, egunon. Egunon. Eta zuekin Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon. Xabi González, ez Xabi Arrieta González, egunon. Egunon, bai. Bai, Xabi González Arrietak erresago zehatzen du. Karisma gehiago, ez? Bai, bai. Eta Goiuri Zeizarandi, egunon. Egunon. Bule. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak, barkatu, 1415 garrena du, ekainak 26, goizak 10:20. Ekainak 26 aipatu dut, ze falta zaita? Gu 6, hurrengo bi orduetan, zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete, Naiz irratian. Entzuleok, kantu honekin abiatuko dugu gaurko saioa Summertime, Ella Fitzgerald eta Louis Armstrongen, ahots eta instrumentazioan. Beste hainbat musikarekin noski, baina den denak oraintxe ez dakit zein diren. Egun on dio Gorkak, ze guapa Oihana, nire maite duta da asteburun ze gauza bihar etxen Lumak festa atraian. A ber, Gorka, idatzi ondo eski, a ber, ez dut ulertzen, hau ze jartzen du hemen. Bihar etxen Lumak Festivala, Travesti Fest, Atraian hori ez dakit zer dan. Atraian. Atraian. Claro, egin dizu zuzentzaileak, kendu zuzentzailea, Gorka, ordenagailutik, desaktibatu. Igandean, arrotasuna gora, ba, gora. Ze ondo atzo euria ikusten etxen da oihukatu non mesedez euria. Ah, igual Gorkak eskatu zuelako intzun euria. Imaginatzen dut Gorka esaten, mesedez euria, eta bat batean. Bai, imaginatzen dut. Ui, a ber, barkatu. Orain bai. Zentsuratu izan naiz. Ez, bai, imaginatzen zela, egia esan. Bai. Bai. Gaizki izan ez horri euri pixkat, eh? Bai, egia esan, ze zeuri miseria botazun. Bueno. Bai, bueno, errekak ez dira Hori esan igoko, behar baina Oso ondo, Eneko, ulertu duzu perfektamentean. Bai. Errekak atzo igo zian, 0,0 zentimetro. Bueno, baina egia esan nei ez zitzaten gaizki etorri euria egite, eh? Ez, baina hoxe geixi ere, ez dakit. Baina hasita, pixkat. No, geixo ere ez da, ze nik justo txankletakin, A ber, Eneko, aklaratu. Ondo etorri zitzaizun, baina gehiago ere ez. A ber, ondo, baino beti bezala bakoitza bere neurrin. Claro, ni kalian baldin banao txankletatan ez egiteko hain Jesukriston kazkabarra, ze bestela nik, ez dakit zenbat, gaixotasun, jasoko ditut. Ai, zaizu adina erortzen iskinetatik, eh? Ez da adina, da. Zenbat urte, noa, zenbat urte ditu pertsona honek oraintxe? Oraintxe? Bai. 45, ez. Gutxienez, ez? Bai. Bai. 45 eta pixka bat amargatua. 45 45 hanka eta bat. gaizki eramanak, eh? Bai. No, ados nago horrekin. Hemen gure txatean Nekane Altzelaik egun on, ze moduz zeate, hombre, Nekane Altzelai, ba, Instagrameren arabera zu bezain ondo ez, eh? Oporretan ibili da hemen guri muturretik pasatzen oporraldi hori. Guk ez dugu oporrik, bueno, oporrik ez dugu izan, festarako aukera bai hori bai. Dena esaten hasita hemen. Nabari da, eh? Hombre, nabari dela. Baina ino giroan eta aurpegitan eta aho arrausi horietan, ez? Bai, ez. Bai, bai. Bai, bai. Bai, bai, hemen San Juanek bere fakturatxoa pasa dute, bez eta guzti. Dantza 45, gaur Eneko betaurrekokin, Xabi da Arrieta, bai, bai, Xabi da Arrieta. Oporrak behar dituzue. Hombre, hola jartze bazea Gorka, bai, ze esango dizu? Ez dut idazten, bakarrik Egipton nagonean dio Nekanek. Ja, ja, claro, egia da. Bai, eta gaur Egipton zaude Nekane. Ze, hau kapaza, oporretan etorri eta oraintxe berriz ere Egiptora joaterekin. Gora ostirala, Iñigo, lo hartuko deu, eh? Ze musikagatik? Da, goxoa. Bai, bai. Nik uste dut horregatik dela, bai. Bueno, nola jartzen zeaten, nolakoak zeaten, ze nahi zue, a ber, Proposatu zerbait, venga, gazte. Gazteak. Ui! Ah, guk. Karo. <laughs> Gu, dice. Esaten ari zela esaten. Nik ezin dut proposatu, nik 45 dazkat. Ah, egia da, etxea Bai, gaztea, orduan, zu baino listo. 45ekin aldauki. Venga, Noa, bota bat. Esan zenuen gaina gurasoekin hori gustatu zitzaidan, ez? Gurasoekin hor jasotzen zenitula abesti eta zeak. Ai. Venga, ze Blokeatuta presio, ze dago. presio. Ai. Presioa. Ze presioa. Gaur, eh? Noa, Nik nahi dut posible baldin bada. Quevedoren al golpito edo horrelako Ah, bale, zerbait ondo. izena du, ez dakit horrela izena du. Baina ze dator, Julen Unanue? Ba, Baina begira. behar da pixka bat, giroa. Mami, solo beso el vaso y si se vacía te llamo a ti. Yo no fui de los primeros, pero el mejor que lo hizo así. Entonces, ¿pa' qué mentir? Entzuleok, aho bete hortz, 11 ikusteko jaioak gara. <laughs> Ja, goi, Juri. Baina, bida, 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 bida. Antza, antza. Baten bati San Juana motz. Eh? Baten bati San Juana motz. San Juanak ekarrita, Goiuri, ojo, eh? San Juanak ospatu dituen herri bateko kultura zinegotzi eta berdintasun zinegotzi, Quevedoren algolpitorekin, eh? Ben, <laughs> gauzak, aizu, Quevedo ezin duzu ekarri? Ez, baina, zergatik, hau, abesti hau, polita da, uste dut, ez naiz letra aztertzen jarri, baino ez du horrela, ba, hitz egiten du maitasun istorio batez, baina ez du zertan toksikoa izan, maitasun istorio horrek. Ez du zertan izan, baina zu zabiltza ni bezala letraren bila. Bai. <laughs> A ber, eh? Zergatik. Ja, Zu ja, ja, zuk ja Bai, aurreiritzietaz, bai, bai, erabat aurreiritzietan nago, eh? Dakit. Jo, eh. Hombre, yo no fui de los primeros, pero el mejor que lo hizo, sí, entonces, pa qué metí... Bueno, ba, ez da, Ez da, Bueno. ez da. Muxu bat ematen dizutela, tal, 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 tal. Inoiz beste batekin bazaude horrek gutxi iraungo du. Gehiago nahi Jakintsu batek dut. esan zidan, ai, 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 ai. Bueno. Eta nahiz eta nik hautsita amaitu nuen, amodioa heroentzako da, esan zidan beste jakintsu batek, eta kantu hau idatzi nizun zurekin, dantzatzeko auzoko festetan. Jo, eh. Bueno, eta Ba, aurreiritzia izan da Iñigo eta begira. Bai, bai, entzule. Al golpito egin dizu aurreiritziak. Bai, bai, egia esan nahiko Golpitito. Nahiko, Ah, jarri, jarri, dantza egingo dugu. nahiko pasable. Te volví adicto a mis labios, por cómo te doy besitos. Bea, ze xamurra, besito, muxutxoa, baina ez du esaten morreo edo, <laughs> esaten du besito. Be, baino hor, lerro artean irakurketak daude, eh? Muxu hori nun den eta ez dute galdetu, baina, Bueno, baina, aizu. Imaginazioa erabili. Hori da. Pégate un poquito, que aunque duelas, yo decido que el dolor se queda aquí conmigo. Ba, entzuleok horrelaxe iritsi gara 1415garren, saiora bigarren kafean, zer eta al golpito entzuten, horrelakoa gara, xelebre xamarrak eta, Proposamen bat nahi zenuten, eta proposamen hau iritsi da. Ba, bai. Ondo, Goiuri. Bueno, maite dutei heldu beharko diegu pulamentuz, hemen esatu Gorkak Goiuri dale amol. <laughs> Morreo, Gorka, suabe, goizeko 10:30 direla, eh? Oraindik, jarri Elvis Crespo jartzen du Gorkak. Elvis Crespo, eh? Ostra, honi ere adina erori zaio. <laughs> Baina jarriko dugu, Gorka. Ja, Bitartean bueno. Oihanak kontatu zer maite duzun. Ah, Bale. Ah, bai, hori zen, bai. Bai. Uste dut behin esan nola, ez, gustatzen zitzaidala hemen egotea eta hortakoak, baina bueno, ez dut, uste dut inoiz esan maite dut bezala efemerideen tartea edo sarreratxo hori asko gustatzen zaidala, ze beti nostalgiarekin bidaiatu egiten dut. Eta gaur, adibidez, 34 bidaia egin ditut. Arkonadarekin, bereziki. Bueno, Ze donostiarra zaren, Oihan. Ez, horretxe txikiena. Ez que Oihanak ikusiko zuen Arkonada jolasten. Ba, ez dakit. Ez dut ez nuela garai hartan partidu bakar bat ere ikusten. Hortaz, Bale. esan, bueno, hasieratik hasiko naiz. Bai, barkatu, barkatu. Lehenengo egin dugun loturetako bat da, EHZ jaialdia, eta aipatu ditugu datu batzuk, voluntarioak, eta bar, eta ni oso gaztea nintzenean bertan izan nintzen voluntario bezala, zen ere kuadrillako batek Baionan ikasten zuen, eta orduan bera proposatu zigun, eta orduan bidaiatu dut, ba, Arrosan egiten zeneko garai hartara eta kontzertu horietara. Gero jarri dugu, zea Rigoberta Bandini. Bandiniren abestia, eta horrekin bidaiatu dut bere kontzertuetara, zurekin egon nintzen gainera horietako batean, Bilbon, eta garai baten asko entzuten nun bere abestia Madrilen antzerkia egiten ari nintzenean, egunero jartzen nun. Eta bueno, ba, gogoratu dut, ba, dutxa nola aritzen nintzen, hori dantzatzen Madrileko pisu hartan. Eta gero Realekoarekin, Arkonadarekin, ba ez dut partidu bakar batera bidaiatu, baina bai bandejara. Oh, Neukan bandeja! Realeko bandeja. Ostia, bandeja hori zertan? 80, Kutxarena edo El Diario Vascorena? Ez dakit, baina hor neukan nik sukalde. Realaren bandeja, ora. Ba, nik zalantza daukat, ze nik badakit 4 urterekin Atotxara eraman nindutela aitak eta anaiak. Baina, nago ziur, Arkonada 89an jubilatu bazen, erretiratu bazen, nik denboraldi hura harrapatu nuen edo, nintzen ez gogoratzen ezertaz, baina Ni ez. Baina hor zalantza Uste dut daukat. Atotxan behin bakarrik izan nintzela eta zen agur Atotxa egun hartan. Ez nintzen Hori da 92, 93 denboraldia, Anoeta 93, 94an estrenatu zen. Xabi buruarekin baietz esaten du. Bakizu pasatzen Xabi, nik momentu haietan eta duela urte batzuk arte, futbolzale, kazetari, futbol kazetari eta FIFA izan nintzela, eta orduan gauza batzuk gogoratzen ditut. Orain ja, mundialean ze pasatzen ari den ez naiz asko aklaratzen ari. Ba, ez, nik atzo hartu nuen, así que. Bueno, Oihana, beraz, bidaiatu duzula iraganera. Quevedorekin ere bidaiatu dut eta onartu behar dut ikusten ari naizela telesail kutre bat. Kolonbiarra. Eta, ba, holako abestia jartzi. A ber. Oso kutrua da. Baina, bueno, ba, Guatapé ateratzen da, eta Guatapen izan nintzen ni, eta horre ere, ba, bidaiatzen duzu nolabait. Ni zer. Ze ondo. Kontraesana ditugu denok. Bueno, nik, maite dutea Ah, eta waka-wakarekin ere bidaiatu dut, bai. Ai. Bai, ya está. Nik bidaiatzen ari den, nere anaia, koñata eta, bi ilobei, Julen eta Diegori, eskaini behar diet nere maite duta. Ze nere maite duta da, nere anaia dala artista bat. Guk uste genuen familiako artista, pixka bat hola, bohemioa eta xelebrea eta buruan gauza xelebreak pasatzen zaizkiona ni nintzela. Kontua da, nere anaiak, nere koñata Noeliak eta nere ilobek behar zutela gaur, Tailandian. Baina, nere anaiari buruan pixka bat harrapatu zion hegaldiaren datak. Eta gaur gaueko 10etan, Madrildik hegaldia hartu behar zutela uste bazuen ere, atzo arratsaldeko momenturen batean, ez dakit noiz, konturatu omen zen, ostras, hegaldia gaur da 6tan Madriletik, ja ez gara iristen. Eta kontatu zidanen, ez da posible. Pertsona, hola, heldu funtzionaltzat daukan nik nere anaia, tipo razional xamarra, badauzka, ez dakit, pulamentu itxurak eta hola. Tu, lau lagun, familia osoa, Tailandira joan beharrean eta hegaldia galdu dutela. Eta zer egingo dute? Ba, atzo, eske atzo parra batzu botan nituen. Ze, eske bakarrik komizidadetik iruditzen zitzaidan kudeatu zitekela hau. Eta hor hasi nintzen bidaltzen hiru bikoitza alsa punto es barra Thailand eta holako gauzak. Begira, a ber, autobusik edo badaukazuen. Ba, uste dut, oporretara joan direla, hegoaldera, Huelvara. Eta bidean doaz. Hantxe esan dit, nahiz irratia entzuten ari dira, ba, ez dakit Trujillo pasata nun ote dabiltzan. Tailandia joan behar zian da Huelva bukatute. Bueno. Baki. Bihotzetik barru barrutik atera zaio, eh? Ke bajona. Bizitza horrelakoa da. Animo asko zuraneai, animo asko. Llegó el momento, caen las murallas, va a comenzar la única justa de las batallas. No duele el golpe, no existe el miedo, quítate el polvo, ponte de pie y vuelves al ruedo. Ze Oihana? Ze pasatzen zaizu, Oihana? Noizkoa zen abesti hau hori? 2010eko Hamar. mundialekoa, bai. 10. Gizonezkoen futboleko munduko kopakoa, 2010koa. Oso ondo, Goiuri. Zure burua zuzentzen fin ari zara. Halaxe behar du. Eske ez dakit hau gure entzuleekin konpartitzeko modukoa dan. Anaiak idatzi dit eta esan diot kontatzeko ze leche pasa zaien, baina ez dakit da nik. Ez Noak oso laburpen ona egin du. <laughs> Tailandiara noa eta Huelvan amaitu dut. Eta ya está. Eta hori da laburpen oso ona. Baina gero kontatu guri. Bai, puskatxoa jarriko du, puskatxo bat, eh? Itezu, eta atzo bapatian flash bat etorri zitzaiten, eta, bueno, ba, zenbait hotelen egunak eta ez zizkiaten enkajatzen, eta, guau, bat batean ordenagailura jun, pazientearekin bukatu nunean, eta hori, ba, biletei begira, eta, ba, bai, hala zan, hegaldia atzo ez. Hala zan, eta Tailandiara beharrean, ba, Huelvara bidean dira, noa? Zenbat egunetako Bueno, Huelva ez dago gaizki, eh? Huelva oso ondo dago, eh? Bai, ondo. Baino, pff, ez dakit ba nik. Eta dena galdu dute. Uste dut hegaldia bakarrik. Beste guztia nolabait seguruaren edo baitan errekuperatzeko moduan zela baina. Maite zaituztet, eh? Aitor, Noelia, Diego, Julen, <laughs> maite zaituztet eta nire iloba Julenek eskatu dit abesti hau aurrez aurreren maite zaitudalako eta nik jarri egingo diet, ba pixkat Tailandia konpentsatzeko noa, ze, hala beharko du. Zein da zure maite duta Noa? Bera, nik beste bat esan banu, baina hain jarri zula Shakira maite dut pilo bat, asko gustatzen zait. Shakira eta abesti hau asko gainera, eta bideoklipa. Baina nire maite dut noski, parranda asko maite dut, baina batez ere maite dut asko parrandako hurrengo egunetan, lagunekin, lagunen kafeko une hoi. Hau da, aurreko eguneko Errepasoa. Marujeria guztia. Ni justo hoi esan behar nuen Bai, baita. nik bai, maite duta kendu didazu. Bai. Bai, kendu didazu, bai. Bi maite dut Zer gertatu da San Juan hauetan, Bai. hurrengo kafe hori oso oso interesgarria izan dela, Mateu, ez? Izatea, ez dakit, eguna altxatzeko momentua bezala, bestela gugatik balibitz, igual etxen atze ginen. Bai, eski da gaur goizen de oso zer hitz egin da. Claro, eduki ditugu hemen horrela elkarrizketa bitxiak, horrela, Bai. Zurrumurruak, txutxumutxuak, izkamizkak, izkirimirizkiak, eta aritu gara hor, eta, Bai. claro, bai. Ni oso ados Noarekin. Bai. Eta, orduan ez dut beste maite dutek ekarri, ze hori izan ere maite dut, eta orduan Bai, elkarbanatu nik egingo dugu ados. ekarri beraz, ba, bueno, ya Bai, está. Maite dut kolektibo. Nik beste maite dut kolektibo bat, gaur gauean, etxean freskura pixka sartze zela sentitzea. Uste dut hori nahiko maite dut izan dela. Ez duzue sentitu? Leiho guztiak Niri irekita. gertatu zait alderantziz, hau da, gaur Oraindik bero etxetik naiz, eh? Etxetik ateratzekoan sentitu dutela freskura. Bai. Bai, atzo, ba, nik atzo berandu arte lan egin behar izan du nuen, eta ordu batetan, goizeko ordu batetan, etxeko balkoira atera, eta esan, ostra, hemen kamiseta gabe egoteko, fresko eta guzti. Bai. 19 gradutara jaitsi da temperatura, eh? Fresko, fresko. Goizaldean, eh? Ondo. Bai. Hombre, bai, baina ohituta Bai, bai. 40 piku gradutara egotea, ba, 19 bat batean fresko zen. Hoi da, txarra, Bai. ohituta egotea, 40 graduta. Hola ez? Junior Romatetek dio nere duela bi astetako maite duta izan zan, jeje. Zein izan zan? Nik esan Hori, dutena? Noarena, kafetxoarena. Ah, bai. Ba hemen entzuleok maite zaitu dalako, egia esan hemen eskaerak egiten hasi da jendea, eta ez dakit bukatu dugu hemen. Ba, uste dut maite duten tartea amaituta da ez, Xabiren maite duta falta zaigu. Xabi, zein da Bai. zure maite duta? Ba, nik bi ditut, orduan konpentsatu egingo dut beste hauek esan ez dutena. Ados. Ta bat da, ez dut, ba, ez zait gustatzen, ez dut onartzen, parrandan jendeak kaso egite dizunen eta hurrengo egunean jendeak ez dunen kaso egiten, o kaletik ez dunen kaso egiten. Hoi da, Gehi bat. Hoi ez dut ulertzen. Hori da intentzioren bat duela parrandan. Ez, ez, imaginatu, Eneko eta ni ez gea ezagutzen, eta ez dakit, gurutzatzen gea, hitz egite dugu, normal, ezagun komun bat daukaulako, eta hurrengo egunean, o bi egunetan kalean gurutzatzen bagea, kaso ez egitea. Bai, ados nago zurekin. Behintzat burua moitu. Ah, behintzat. Ba, bueno. Vale, ondo, ondo, ondo. Ados nago, ados nago. Ta gero bestea, ja ona, afaria eta geroko sobremesa, hola definituko dut. Hola, lagunekin tontoan egitea, Bai. basikamente. Ni dauket zalantza bat Noaren maite dutarekin. Kafe horren bueltan badago bat batean, ez dakit nork Instagramen jarraitu nau eta horrelako komentarioak. Ze hori gertatzen da, parranda eta geroko orduetan, Instagramen interakzioak sortzen dira. Ja, Ja. esango nun ez, gura, ez. Ez, eh? Ona, orain hau pentsatzen atzo eduki genuen hoi, momentu bat, eta esango nun ez, ez. Ez. Ze miseri. Gehiago dira argazkik, grazioso izatea argazki ikustea eta hola, eta gure artean komentatzea, baino. Gainera nola, hainbeste Gertatu diren gauzak claro, bai da. gauak, bakoitzan gaua oso desberdina da. Eta, baino ez, Instagrameko esango nun, leheno igual bai, baino hain ja, adin baukau. <laughs> Adin badaukau dio. Egia esan, relikia batzuk bai sortze diala, eh? Bai, ez da. Bai. Bai. Galeria pixka relikiaz betetzen Hoi da, eta ez zea goatzen askotan zer argazki dian, bai. Eta zergatik bukatu zenuen argazki hori egiten ez dakit ze tokitan aurpegi horrekin. Bai. Ba, Noa, Eneko eta Xabi, agurtu egingo zaituztegu, Eneko segituan bueltan izango da, eta aurrera egingo dugu. Ze pasatzen zaizu, Noa? Ez, neon ikusten aber gonbidatu etorrian. Ez nun. Den dena jakin nahi du, den dena jakin nahi du Noak. Venga, hirukote, gero arte. Agur, agur. Aio. Entzuleo guk aurrera egingo dugu eta segituan Josune Velez de Mendizabalekin Gasteiztik zuzenean be soinuak entzuteko aukera izango dugu denboraldiko azkena. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ba, entzuleo, Gasteiz aldera goaz eta segituan lehen soinua entzungo dugu, baina Josune Velez de Mendizabali esan behar diogu. Egun on, Josune, zer moduz zaude? Egun on, egun on. Ba, ondo, motel pixkat, eh? Motel zabiltza, eh? Bai, motel, motel. Bai, konturatu naiz, gaur goizetik gerra dexente eman dit Josunek bere Bai. Eske azkena da, Iñigo, eta esaten nuen, hau nerekin ahaztu egingo da. Bueno, ba ez ez. Azken momentura arte hor izan zaitut. Ai, ama, aizu, ba, lehen soinuarekin abiatuko dugu tarte hau. Alarma gorrian gaude beroagatik. Ziurtatu gomendioen berri duzula. Beroaren aurrean, babestu zeure burua. Aviso rojo. Abiso rojo, abisu gorria, oasiaren bila igerilekura joan dare, larri asteon, bitan itxi behar izan dituzte piletak Mendizorrotzako igerilekuetan aforoa gainezka zegoelako, bai, eta jendea zain, ilaran zain, uretara sartzeko zain bainu txanoz jositako burutxoak bakarrik agerian klorozko uretan, eta igerilekuko piszinak baino, txikiparkean dauden pilotazko piszina horiek horrela ematen zuen igerilekuak. Non pasa duzue zuek beroaldia edo non ari zarete pasatzen? Barida, badira dendetara paseatzera joaten diren hiritarrak aire egokituaren bila baina Gasteizen merkatalguneetan ventiladoreak agortu dira eta etxetan ezin da egon beraz, batzuk, liburutegitara doaz, tabernetara, baita ile-apaindegietara ere. Horietako bat ni neu, bai, aitortzen dut. Ispilu aurrean nere oso panda aurpegiarekin, ze ez dakit zuei, baina neri begizuloak sekulan ez ditudanak izan, baina bero honekin tentsioak bera egiten du, eta ateratzen zaizkit, aizue. Kontua da, ile-apaindegian fresko xamar, egoterik badagoela, bai, baina bakerik ez, isiltasunean ez, hantxe ari zaio lehortzen ile-apaintzailea emakume bati ilea, eta bitartean lehorgailuak ateratzen duen zarata hori guztiaren gainetik emakumea bere burua azaltzen saiatzen ari da. Irribarretxo ikusten dut ispilutik. Eta Ezpainak ere mugitzen dituela, bla, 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 bla. Baina nik ez diot ezer ulertzen. Ile-apaintzailea aspaldian deskonektatu dela ere iruditu zait hizketaldi horretatik eta gogorarazi dit, beitu kotxeetan kokatzen diren panpintxo horiek, Elvis Presley, hawaiana edota txakurtxoen panpin horiek nola mugitzen duten nola burua, bai, zea bai, nik asio. Oso erlaxantea, ile-apaindegiko. <laughs> Bueno, fresko xamar egoteko beste aukera da merkatalgunera joatea, esan dugu bai edota begira bizikletaz ere mugitzea hiritik. Izerdiari egiteari ez diozu utziko, baina sikiera haizea pixkat eragingo duzu. Bai, zuk eragingo duzu, eh? Haragizko haize errota izango bazina bezala. Baina bizikletarik ez baduzu edo izorratuta baldin baduzu, joan zaitez konpontzera. Eta barkatuko diazue orain ze badakit irratian ezin diela aipatu markak eta holakoak, ez? Ezin daitezke iragarri edo iragarpenik egin holakorik, baina bueno, dendari bati jaso diot holako aholkua, entzun, entzun, nora joan gaitezke bizikleta konpontzera? Un declatón que no sé cómo se llama, es especial, ¿vale? Vale. Pero eso es declatón, la tiene. Vale. ¿Has podido? Sí. Bueno, barkatu, eske, bueno, benetan hau ez da iragarkia, claro, ez du ondo esan marka, ez, konturatu zarete, L hizkia aldatu du tokiz, beraz ez du publizitaterik egin, ez da originala marka aipatu duena, baizik eta dislexia kopia. Un declatón que no sé cómo se llama, es especial, ¿vale? Vale, pero eso es declatón, la tiene. Vale, bueno, badira beroaldiarekin korapilatzen zaizkigun hitzak, ezta? Motel gabiltza, Iñigo esan dizut, ba, nekatuago eta buf, kantak ere bai, ba, begira, Mendizabalan azkena rock festivalean beroak ere eragin die bertako ikusleei eta beroa bezala euria ere etorri da flash moduan. Flash da. Askotan ez dakit bertan azkena rock festivalean entzuten diren kanta horiek, ez da? Kanta bertsioak diren, edo talde originalaren kanta originalak diren, baina edozein modutan ere, 20-25 urtez entzuten ibili garen kanta letra horiek zergatik ez dakizkidan oraindik galdetzen diot nere buruari. Gogoratzen duzue mister Bean? Aleluia episodio horretan. Berak ez zekiela ezer, bakarrik aleluia. Orduan harrotasunez, ala, venga, ozen, aleluia. Oi, itxoin, itxoin. Tan, tin, tan, tan, beste abisu bat. Gomendatzen dizuegu gauzak armairutxoetan gordetzea. Se recomienda a las personas usuarias depositen los objetos personales en las taquillas. Bueno, beroaldi estremo honek neri lapurtu didana ganora da. Osea, elefanteen moduan, elefanteak nola hilerria doazen horrela, pom, pom, horrela dabil jendea kaletik, erritmo horretan. Etxeko atarian ere 30 gradu markatzen ditu eta kalera ateratzeak beldurra ematen hasi zait. Nire burua iragarki estetikoki perfektu eta girotuan, aire girotuan ahal dela, imaginatu nahi dut izerdiari eusteko. Izozkiari mokadua emanez edota Mediterraneoan yate batetik buruz itsasora botaz bikini distiratsu txuri batekin. Benga, jaterik ez dudanez, jateari ekingo diot. Izozki bat jango dut eta jate, ja, eta jate digo. Epa. Utopia. Beno, ba, adi beraz, desioak betetzen direla, Gasteizko 4 urtaro horiek, ezta? 4 urtaroak, bueno, ba, hotzaz eta entretiempoaz ja nekez, eta San Juan bezperan txikitako uda eskatu nuen, bai, izarrez beteriko zeru horiek eta txaketilarik gabeko gau horiek, bai, bat hori neska, hala, in extremis, eta orain korte, helado de corte, nota de corte, ebakia mozketa, etena, B soinuak honaino. Momentuz, eta datozen hilabeteetan, nola zen hori Iñigo, flosko, flosko? Flosko, flosko. Flosko, flosko, egongo naiz, egongo gara, pentsatu nahi dut, urtegian, pixinan, pixina ez da esaten, baina gustatzen zait. Itsasoan edo mangeraren azpian, eta zuei ere uda ederra opa dizuet. Musika, zinema, kultura eta atzo Gasteizen abiatu zen Korterrazako ebaki zatitxo honekin, A Kontra Blues, hurrengo ikasturtera arte, B soinuak, B besarkada erraldoia, bigarren kafeko entzule eta lagunei. B, B, B. Josune Velez de Mendizabal, mila esker. Ba, eskerrik asko, uda ederra pasa eta, bueno, ni animatuko naiz, orain ja nik uste dut beste erritmo batean sartuko naizela. Bueno, gaurkoa nahiko motela eta penaz ere zuek agurtzeaz, baina, bueno, ea laster elkar entzuten dugun. Josune Velez de Mendizabal besarkada handi bat Gasteizera eta laster arte. Laster arte, agur. Agur, agur, entzuleo, goizeko 10:48, bagoaz aurrera hurrengo gonbidatuak aurkeztera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Herri ikustezin hontan itzalekin jolasten, neu izaten saiatzen, geroa margosten, nire ezintasun denak behin da berriz kantatzen. Egun sentia, hurbil hau sentitzen. Denok ez dugu berdin kontatzen historia, zaila da ulertzea bestearen egia, baina kantatu nahi du. Gaur, ekainak 26 torturen biktimak babesteko nazioarteko eguna da. Giza eskubideen aldarrikapen unibertsalak argi eta garbi debekatzen duen praktika izan arren, Euskal Herrian milaka herritarrek zuzenean jasan duten errealitate ilun eta hamarkada luzez isilarazia izan da. Instituzioek bultzatutako ikerketa zientifikoek 4000 tortura kasu baino gehiago azaleratu dituzte gure herrian, baina zenbaki hutsetatik haratago bizitza eta zauri sakonak daude. Errealitate honi ahotsa emateko gaur gurera gonbidatu ditugu Ainara Gorostiaga eta Amaia Urizar. Egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Egun on, bai. Egun on, bai. Bueno, lehenik eta behin, zer moduz doazte azken egunak, ze, bueno, izan dira albisteak ere, geroago hitz egingo dugu ze albisteetaz ari garen, baina bueno, zer moduz azken egun hauek? Ondo, bai, egun hauek ondo, bai, ez dakit, albisteak egon dira bai, baina bueno, horretan jarraitzen dugu, ez? Pixkatxo bat ere torturaren gaia ea nolabait ere isiltasunetik ba, ateratzen, ez? Eta egun hau, pues, aproposa da horretarako. Egia, justizia, erreparazioa eta ez errepikatzea, ba, bueno, bermeak eskatzen dituzu, ez, besteak beste. Zein puntutan gaude gaur egun eskakizun horiei dagokionez? Bueno, ba, Euskal Barkatu, Amaia, barkatu, berriz ere hasi, moztu zaigula segundu baten, bai. Barkatu, hori da. Hori ez, ba, gu Euskal Herriko torturatuen saretik, momentu honetan, gure bidea egiten ari gara, saretze prozesu batean gaudela, uste dugulako edozein bide ekiditeko garrantzitsuena dela, ahalik eta torturatu gehien saretzea, gurekin danok batera bidea egiteko, eta bueno, gure erronka momentu honetan hori da, ez? Hori gure ustez hori da garrantzitsua momentu honetan, eta aitortzaren bidean danok batera egitea. Uste duzue euskal gizarteak benetan badakiela gertatu denaren, ba, benetako dimentsioa zein den? Ala oraindikan isilpean edo tabu gisa mantentzen dela uste duzue? Bai, barka iguzu, Ainara, segundu bat, orain, bai. Aurrera, Ainara. Bai, nik uste dut ere oraindik ere, ba, zoritxarrez gizarteak ere, bueno, badagoela hor lan handia egiteko, ez? Eta badago arlo batzutan, oraindik ere isiltasun eta tabu horretan jarraitzen duela, ez? Egia da azken urtetan, aurrera pauso asko eman direla eta pixkanaka bagoazela pixka bat torturaren errealitate hori, agerian uzten, baina, pues oraindik badago, negazionismoaren, gizarte parte handi bat, horretan mantentzen dela, ez? Ukatu nahi duela eta ez duela ikusi nahi, hamarkadeten zehar, ba, herri honetan, gertatu den guztia, ez? Aipatu dugu hamarkadetan zehar gertatu den guztia hori eta, bueno, zorionez gaur egun, ba, ez da gertatzen eta agian, generazio berriek, ba, adibidez nere generazioa berak, ba, ez du oso gertutik ezagutu, ez? Nola, zuen ustez nola transmititu behar zaie, ba, gertatutakoa, ba, belaunaldi berriei, ez? Kontakizuna ez geratzeko soilik iraganeko gauza baten, baizik eta memoria hori mantentzeko. ba, garrantzitsua da, ez, transmisio hori ematea, ez, belaunaldi berriei, zuk esan duzun bezala, ez, askotan ez dugu asmatzen, ez, eta uste dut transmisio hori hasi behar dela gure etxeetatik, ez? Guk ere askotan urtetan zehar ez dugu hitz egin etxean kostatu izan zaigulako gaia ateratzen, ez? Baina uste dut hasten bagara etxetik belaunaldi berriei gertatutako guztia kontatzen, ba askoz errezagoa da, ez? Gero ikastetxetan ere hor lan handia egin beharko lukete transmisioari begira kontatzeko benetan gertatutakoa, eta bueno, eta ere uste dut ba instituzio mailan ere esfortzu berezia egin beharko luketela ere programak eta ezartzen, ba, transmisio hori gertatu ahal izateko, ez? Amaia. Bai, Amaiak zerbait gehitu nahi zuen ere. Bai, bai. Bai, ez, kontutan hartu behar dugu da, hitz egiten dugunean 5.000 torturatu baino gehiago, ez, tortura kasu baino gehiago dauzkagula mahai gainean, gaudela hitz egiten herri honetako herritarretaz. Hau da, ez garela gutxi, errealitate bada, ondinoko bizirik gaude, eta memoriaz hitz egitea pixka bat, ba bai, memoria bada, baina hemen gaude, gu gara hitz egiten dugunak lehenengo pertsonan, eta transmisio horretan uste dut garrantzitsua dela belaunaldi horiek jakitea gu hemen gaudela bizirik kontatzeko. Ez gaudela hitz egiten zeo zer liburuetan irakurriko dutena, ez dutela ezagutzen, osea, zoritxarrez, gertuko izango dute Euskal Herri honetan, ez gara askok eta beti deko izango dugu gertuko norbait edo berari edo familiako bati, lagun bati gertatu izan zaiona, bai, torturatua izan dena, eta transmisioa eguneroko lanean dago, ez? Eta nik uste dut sarea zentzu horretan garrantzia handia daukala, gu geu garelako hitz egiten ari garenok, ez? Gure izenean, guk pairatutakoaz hitz egiten, eta bueno, ba, da, iraganaz hitz egitea, baino oraingoan, osea, gu ikusita hemen eta orain, ez? Uste dute ezberdintasun potoloa dagoela jendeari azaltzen diozunean, ni neure kontuaz hitz egingo diodala, Ainara beretaz, edo edozein pertsonak bere kasuaz hitz egiten duela, ez dela kontatu dizuten zeo zer edo bakarrik iragan batean gertatutako zeo zer, ez? Gertu dagoela errealitate hori. Bueno, Amaia, aipatu dugu lehen, bueno, aste honetan zehar egon direla albisteak, ze zehazki, bueno, Egiari Zor Fundazioak, ba, Bakartxo Tejeria Eusko Legebiltzarreko lehendakariari, eskatu berri dio poliziaren abusuen legea irekitzeko eta berritzeko. Zuek, torturatuen sarearen, ba, ikuspuntutik, zeintzuk dira lege horrek dituen gabezia nagusienak? Ba, gabezi nagusiena hasteko da, hemen EAen, 1992garren urtera arte aurkeztu ahal izan direla, ez? Eta ez gerokoak, eta lege hori gainera gaur egun ezin zara aurkeztu itxita dagoelako, ez? Uste dute hasteko, ba, garrantzitsua litzatekeela horreri bidea ematea, epe mugarik gabeko legea izatea. Uste dute Egiari Zorrek egindako, pausua, atzo emandako pausua garrantzitsua dela, ez? Azkenean, mahai gaineratzen duena da, badaudela hor 500 kasu eta atzetik askoz be gehiago oraindik, erantzun baten zai daudenak, ez? Eta horrek erakusten duena da behar hori dagoela herri honetan, lege hori zabaltzearena eta guk torturatuok, behar dugula, bueno, nik torturatuen izenean hitz egiten dut, baina bueno, jazarpenen biktima guztiek behar dugula aukera behar eta horrela sentitzen dugunean legera aurkezteko gure kasuak, ez? Epe mugarik gabekoa. Eta bueno, ahalik eta baldintza eta baliabide guztia jartzea estatuak edo bai, tokatzen zaionari hori posible izateko. Ainara, bueno, aldarri nagusienetako bat bada baita ere biktima bera ez dadila kanpoan geratu. Egungo irizpideekin, badira batzuk kanpoan geratzen direnak, bueno, edo ze perfil mota dira kanpoan geratzen direnak, badira hor, lehen mailako edo bigarren mailako biktima batzuk esaten dena, ba, hau, lehenago ikertu behar da eta beste hau, ba, agian honek denbora bat behar du, badira holako kasuak. Ba, bueno, nik, torturatuen kasuan, adibidez Nafarroan, legea iriki zenetik guk uste genuen beti torturatuak ez ginela, aitortuak izango, gehien bat horregatik ez geneukalako inolako, dokumentazioa akreditatzeko torturatuak izan ginela, ez? Eta ematen ari da kasuan Nafarroan tortura kasu, aitortza tortura kasu gehienak torturatuenak dira, ez? Hemen legeak egiten duena bai EAen, bai Nafarroan, kanpoan geratzen ari dituztenak dira, pues, espetxe politika eta dispertsioaren eraginez hildako kasuak adibidez, ez? Eta Nafarroan adibidez ere errepresioaren ondorioz zauritutako jendea aurkeztu izan dena ere kanpoan geratzen ari da, ez? Orduan, Hor bai ematen da nolabaiteko desberdintasun handia, ez? Torturatuen kasuan gehienak aitortuak izaten ari dira, eta hor zailtasun gehiena dagoena da, ba, hilik dauden torturatu asko, pues gaur egun bere senideak zailtasun handia daukatela bere testigantza edo beraiei gertatutakoa kontatzeko, pertsona horiek inoiz ez dutelako familian kontatu hori, ez? Orduan ja, errelato hori galdu egin da. Orduan hor torturaren kasuan hor dauden zailtasun gehienak. Benetako borondate politikoa edo bada politikarien edo alderdien aldetik, ba, bueno, lege horiek aldatzeko edo errealitate osoa barne hartzeko eta onartzeko jarrera hori, Amaia? Hombre, bai, ikusten ari gara, ez, Nafarroan ere pausuak emon dira, ez, emoten ari, aitortzena garrantzitsua da, baina, bueno, legeari dagokiola, osea, legeari zuzenean, ba, egia da, bueno, badituela gabeziak, ez? Ba, gabeziak, orain Ainarak aipatutakoak, ba, jende asko kanpoan geratzen dela, ez? Eta nahiz eta guk torturatuen kasuetaz ari garen, ez? Ba, egia da, biktima izen hori danona dela, ez? Edo danok definizio horren atzean jende asko dagoela, ez? Eta instituzioek bueno, beharko lukete eguna beragenatu, adibidez gaurko eguna eurena egin, bai, argazki bat ateratzeaz haratago, eta, bueno, eta lekua egin biktima guztientzako. Lehen aipatu duzu bigarren eta lehenengo mailako biktimak, guk ez ditugu bereizketarik egiten, ez, gure ustez bakoitzak gure bidea daramagu. Gu torturaz ari garenok, ba, biktimatzat dugu gure burua, noski, pairatutakoak biktimak bihurtu gaitu, ez? Eta horretan gaude, ez? Baino uste dute azkenean instituzioak, ba, bai, eskutan hartu beharko luketela eta pixka bat, bere gain hartu ardura guztia eta pausuak emon sendatze bide horretan, aitortza bide horretan eta erreparazio bide horretan. Bueno, Egiari Zorrek aipatu dugu berak egin duela aste honetan eskaera, baina bueno, ez zera, ez da talde bakarra, zuek ere ari zarete lanean. Nola uztartzen duzue talde bat baino gehiagok, ba, mezu bera helaraztea, elkarren artean laguntzen duzute edo nola da prozesu hori, Ainara? Barkatu Ainara. Barkatu Ainara, bai. Bai. Bai, elkarlanean gaude, ez? Azken finean, guztiok, ez, estatuaren biktima gara, eta bai torturatua nola bestelako biktimak ere nolabait, babestuak gaude, ba, bi elkarte horietan, ez? Orduan, bide hau, legearen bide hau, pues, elkarrekin egiten dugu. Eta bueno, ja, amaitzeko, agian bada herritarren bat edo bada pertsonaren bat, ba, bueno, ikusten duena jo, hau ez, hau onartezina da, eta nik zerbait egin nahiko nuke, baina agian ez daki zer edo nola egin. Zuek, nola esango zenieke, ba, aizu, egin ezazu hau edo saiatu zaitez beste hau egiten edo badu modu bat, herritar horrek, ba, bueno, ez, laguntzeko, ba, bueno, prozesu honetan? Ainara, adibidez. Bai, bueno, nik uste, jendeak, herri hau oso txikia da azken finean, ez? Eta guztiok, gertu daukagu ezagutzen dugun jendea, ez? Eta sareak egiten ari duen lanetako bat da saretze horretan, lan, auzolan handi erraldoi bat, ez? Orduan jendea, pues, bere ingurunean ezagutzen baldin badu jendea torturatua izan dena, ba, ondo legoke, pues, berarengana, heltzea eta esatea, pues, badagoela elkarte bat, jende horrengana, helarazten ari dena eta ber nahi duen parte hartu, ez? Saretze horretan eta kasu guztiak ahalik eta osatuen, egoteko, ez? Bueno, ba, Ainara Gorostia eta Amaia Urizar, Euskal Herriko Torturatuen Saretik, mila esker gaur, gurean tarte hau hartzeagatik, torturen biktimak babesteko nazioarteko egunean, eta zorte on hemendik aurrera, ba, egin beharreko lan guzti horrekin, ze ez da gutxi. Bai, eskerrik asko zuei. Bai. Eskerrik asko. Ez dira betiko garai onenak. Azken finean gizaki hutsak gara. Barearen ostean dator ekaitza. Udaberri berririk ez guretzat. Denborak aurrera etengabian, ta orain ezin eutsi izan ginana. Rutinaren morroiak bihurtu gara, laztana lehen baino lehen aska gaitezan. Ohartu gabe arrunt bilakatuta, ohartu gabe heldu gara mugara. Entzuleok, goizeko 11:04 bagoaz aurrera bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta entzuleok aurrera egiteko, urteko azken kolaborazioa du gurekin, baina ez digu kanturik eskatu, eta nik aukeratuko dut, edo zuk aukeratuko duzu. Aukeratu nahi baldin baduzu aukeratu, eta bestela come over jarri dezakezu. Orain bai, Aiora Mujika. Kaixo. Egun on. Egun on. I just wanna say I'm sorry. 이런 내가 너무 싫어. Yeah, I'm lost, can I come over? Yeah, I'm lost, can I come over? Baby, don't do me like that. 벌써 시간이 많이 지났네. 우리 멀어진 건 알지. 각자 이야기 묻어둘 거야. 좀 늦었지. 그동안 별일 없이 잘 지냈지. 다시 시작하는 우리 두 번 다시 헤어지지. 텅 빈 듯한 밤이 오면 이렇게 또 너를 불러. Yeah, I'm lost, can I come over? Yeah, I'm lost, can I come over? I just wanna say I'm sorry. 이런 내가 너무 싫어. Yeah, I'm lost, can I come over? Yeah, I'm lost, can I come over? Over, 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 over. You never loved me like the way you did before. Aiora Mujika, zer moduz zaude? Urduri. Urduri. Bueno, lehen aipatu dugu saio atarian, nere gertuko norbaitek gaur hegaldi bat galdu duela Tailandiara, eta oporraldia pixkat aldatu behar izan duela. Zuri horrelakorik ez zaitzala. Ez mesedez, nik gauean iluntzean daukate hegaldia Madridea. Eta espero dut ez galtzea. Bueno, galtzen baldin badet, Madrid da, ez da Tailandia, eta asmatu ahalko da zerbait, autobusa, kotxea edo zerbait, bihar Madriden egoteko BTSen kontzertua ikusteko. Over, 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 over. Beraz, hegaldiak urduri xamar jartzen zaitu, Ez, edo hegaldiak ez, kontzertuak eta denak eta gogoa, baino Maleta prest duzu? Gutxi gora bera bai, eta hemendikan eramaten dituten beste gauza batzuekin osatuko dut ja maleta definitiboki, eta hoxe, aurrekon komentatu genuen aber zer izan zitekeen urteko azken saioko gure gaia, eta bueno, nola gero ni joan kontzertura pentsatu genuen zer dago nere maletan, ez, holako bat egitea, ez, kuleroak eta kamisetak eta gauza basikoak, baizik eta zer dago berezia, ez, K-pop edo BTSen kontzertu batetara eramateko maletan. Orduan, ekarri dut nere poltsatxoa, eta Maravilla. joango naiz gauzak ateratzen nahi baldin baduzue, daukat Nezeser more hau, Oso polita, bide batez. Bai, hau, eta Da poltsa bat BTS-en izenarekin. Eta gero beste telazko poltsa bat, orduan, esango diazue zuek nondik hastea nahi dezuen gauzatxoa komentatzen? Telazkotik igual. Venga. Telazko poltsa. Oso polita da hori ere, eh? Ja, poltsa, bai, ikigarri gustatzen zait poltsa hau. Nonbaitekoa da edo? Eta esango nuke Korearra da edo bestela? Ez, lehenagotikan daukat, hau guztia hasi aurretikan daukat, eta esango nuke gainea denda bateko oparia zala erosten zenula zerbait eta poltsa hauetan ematen zizula. Baina tamaina berezia du, ez? Bai, ez da oso handia, baina bai. Luzexkara, hola. Ez dakit dan Bilbon zegon alde zaharren denda bat hola arropa berexitua eta saltzen zutena, ez dakit hangoa dan. Bueno. Ze polita den holako poltsak ematen dizkizutenean dendetan, ezta? Esango nuke. Bai, hola gainera beste opari bat gehiago. Ba, hemen dauzkat telak. Ai, ama! Lehenengo erakutsiko dizuet. Hau nik bakarrik daukat, ze nik egindako zerbait da. Irratia entzuten ari denak eta ez dena ikusten ari galduko du gaurko Ez, dena. deskribatzen joango gea, ez? Edo zu joango Bueno. zea. Eta gero Bai. sareetan jarriko dugu. Daukat. Ai, ama, begira ze polita. 7 bat ikurriña Ikurriñatxo bat egin dut. BTS. Zazpiak Eta zazpiak hor daude. batekin. Ez dakit nora erakutsi bideoan Erakutsi ona. ikusteko. Bueno, honek neri grazia handia egiten ziten, eta neri ideia batek grazia egiten ditenean, ba, egin egin behar jo, eh? dut. Bai. Lotxa pixkat emango dit honekin joteak, igual bai. Ke ba, zergatik? Baina grazia handia egiten ziten, ze, ba, hemen ere nik uste aurreneko saioren baten hola beti BTS-i buruz hitz egiteakon, zazpi diala eta zazpiak eta ez dakit zer, beti zazpiak bat etortzen zain neri erreferentzia bezala, ez? Bos, zazpiak bat Euskal Herrin badalako zerbait, ez? Badalako, bere logo armarri eta guzti dauka, orduan esan, jo, ba, egin behar dut hori, baino BTS-ekin. Orduan daukat nere ikurriñatxoa, Madriden euskaldun bezala ibiltzeko, hau alde batetikan. Bueno, zoragarria, zoragarria. A ber, jarri ondo kamera parean. Beharko duzu, eta bidali. Hemen. Ez Zuk daude uste duzu salgai, esklusiboa. Ezagutzen ez dituzun euskaldun batzuk gerturatuko zaizkizula galdezka ea nun lortu duzun. Ah, izan Nun lortu dueten igual ez, baino baldin badago euskaldunen bat, eta ikusten baldin badu nik uste etorriko dala, Bai. etorriko dala esatea ze. Pues, erakutsi izan diodan beste armi euskaldunen bati, ez ja, aterata baizik eta diseinua, denak esan dute, ai ama, Oso ona ze da, eh? ona. Ona da. Orduan, ba, bueno, hau daukat alde batetikan. Eta gero dauzkat, ba, bi kamiseta ekarri ditutenak, ba, bueno, kamisetak, eraman behar izaten dira, ez? Ba, zure taldeari buruzkoak, edo pixkat eventorako, orduan, nere outfita gaur izango da, bueno, gaur ez, bihar izango da hau, dala, BTS World Tour Arirang, ekainako 26, 27, Madrid, Espainia. Espainia. Hau da kamiseta bat, ez da ofiziala, noski. Hori galdetu behar nizun, Ez, ah. ofizialak, bueno, esan beharra Bertan dago, salduko dira. Bai, bertan salduko dira, eta ez dira merkeak. Ja, ba. Ez dira bat ere merkeak. Ze preziotan egon daitezke? Ba, ez dakit, 75 Kamiseta. Bai, kamiseta. Orduan, hau da, atera zun, Pertsona. Madrideko, katuak, katu protektora batek edo katuak zaintzen dituztenak eta reskatatzen dituztenak eta hola. Bueno, ba, protektora hortako neskak armi dira baita ere, Ah. eta esan zuten, jo, ba, egin nahi dugu zerbait, eventorako eta aldi berean, ba, bueno, protektorantzako dirua ateratzeko baita ere, orduan diseinatu zuten kamiseta hau, gustatzen zait, ba, bueno, krabelintxoakin eta atzeko diseinu honekin da esan nuen, bueno, ba, dos por uno bat, ez? Ba, kamiseta bat daukazu eta gainera, ba, laguntzen duzu, Bai. ba, bueno. Esan nahiren bat du horrek taldearekiko edo holako zerbait, igual ezagutzen ez dugunontzat edo? Erdiko hau da. Bai. Hemen daukadan hau. Ah, ados, ados. Gero ikusiko dugu Army Bomb edo deitzen dana, dala light stick bat, orain ikusiko duguna. Ah, eta bale, gero bai. daude krabelinak, izkinetan, ba, Madriden ikur bezala ere badialako. Orduan, ba, pixkat pertsonalizatuta. Bai, hori badauka ere esan nahi. Zentzu hortan, eta hau da, Arirang albumaren logoa eta turrekoa. Orduan, ba, bueno. Gustatzen zait, así que hau izango da biharko Estreinatzeko dago. Bai. Bai, ez? Eta hau da beste gauza bat nik egin dutena baita. Aizu. Beste kamiseta bat. Artista. BTS Lyrics Enthusiast Club. Hau da, BTS-en letren zaleen bai, kluba. Entusiasten Hoi da, kluba. bai. Zaleak baino gehiago da, da beste puntu bat. Baino gehiago. Orduan, Oain dala aste batzuk, ja tourrean zebiltzanean edola, Namjoonek, ba, egin zuen zuzeneko bat, ezkideetako batek letratan eta asko aritzen dana batez ere egin zuen zuzeneko bat, pixka bat albumari buruz hitz egiten, eta letrei buruz, eta gauza bakoitzak zer esan nahi dun, eta hola. Eta esan zuen jo sentsazioa emate ziola geroz eta arreta gutxiago jartze zala letretan, edo esaten zuen, jo, jendeak arreta gehiago jarriko balie letrei esaten dan guztiari eta oraindik eta gehiago disfrutatuko litzateke. Eta egia esan nik zuzenekoa ikusten ari nintzen, eta nere inguruko guztiak eba izan, baina nola arreta gutxiago? Zi, obsesionatzen gea letrekin, hasten gea ikusten goitik behera analizatzen hitz bakoitzak zer esan nahi dun, zergatik, ui, erori zait. Epa, epa, epa. Zergatik, erabili dun hitz bat eta ez beste bat, hau da, zutabe importantenetariko bat BTS gustatzeko dira bere letrak, eta zehazki bere, ba, Namjoonek asko egiten ditulako. Orduan, hura entzutea izan zen alde batetikan, jo, ze pena, ze, claro, hainbeste oso handia da fandoma, ez? Orduan, ba, ze sentsazio iristen zaizkizun zuri ere, edo ze zirkulo dian zureak ere, ba, asko aldatzen da, baino hori ez, ba, goazen saiatzea nolabait aldarrikatzea edo iristea beraiei ere mezua de irakurtzen ditugu letrak eta inporta zaizkigu letrak, orduan, ba, bueno, esan nun, egingo dut holako zerbait, eta atera dut, ba, nere kamisetatxo propioa, orduan, hau ere eramango dut, ez dakit etzi bueltan jazteko izango dan, edo beste kontzertu bateako, baino. Ja, nik behar dut hori, baino BTS jartzen ez duna, ze ni naiz letren zalea. Orokorrean, Orokorrean. Niri, ni ez naiz hainbeste, naiz aditua eta orduan, ba ez dut gozatzen abesti bat, ba bateria solo zoragarri bat daukalako, edo, gitarra honek, ze doinu atera dion gitarra honi, ez, nola ez naizen inoiz, ba, ez solfeora, ez musika klasetara joan, ni naiz oso, ba, abestia gustatzen zaizkit, letrak gustatzen bazait. Eta orduan ulertzen dut guztiz, lyric enthusiast, Kontzeptu hori. Bai, ze, jo, fandomen ere jende askok egiten ditu analisi musikalak, eta hasten dira esaten, buah, hemen egin dutena da, ez dakit zer, zeren erabili dute, ez dakit ze klabe, eta gero hortik pasa dira, ez dakit nora, eta claro, nik ere ez dut ulertzen ezer, eta orduan geatzen naiz pixka bat hola de, jo, ba, arrazoi izango du, edo saiatzen naiz ulertzen, edo hola, baina oi, beraien ikuspuntu hortatikan ikusten dituzte eta jakintza hortatikan ikusten dituzte gauza batzuk nik ez ditutenak ikusten, aldiz, ba, bueno, letrak eta hori, ba, ulertu ditzaket, edo analisi batzuk irakurri ditzaket, baina bai, gertatzen zait baita ere. Bueno. Ze gehiago? Bale, ba, poltsatxo beltza irikiko dut, hau da, armibomba. Ah, lehen esan duzuna bai. Ah, bai. Hau da Hori da, a ber, bertsio zer da hori? zaharra. Hau da, ja, geratu da obsoleto. <laughs> Orduan, Oh, hau baina egongo dira salgai, Bai, berriak. hau ez dut eramango, ze Ah. bertsio berria atera da, eta bertsio berria erosi dut, ja, jaso behar dut han, hortarako pick-up zerbitzuan. Eta orduan, hau ez dut eramango, baino hau da hori lightsticka deitzen dana. Internetikin egiten duguna, egiteko. Bai, hau sinkronizatzen da, osea, sartzen zeanen estadiora, sinkronizatzen da bertako Bluetoothakin edo sistemakin, automatikoki batzutan, beste kontzertu batzutan egin izan da, zure asientoaren arabera, ba, sinkronizatu behar bai, duzu. flipatu Koreografia egiteko zuzenean, ez? Hor, Bai, gero zuek. letrak eta idazten dituztelako. Bai, Teknologia horrek flipatu egiten nau. Polita. Eta orduan, ba, honekin egiten dana da hori, ez? Ba, zale itsaso hori ere espektakuluaren parte bihurtu ba, koloreekin eta jolastuz. Beste kontzertu batzutan, ez? Ba, Coldplayek eta pulserak eta ematen dituzten bezala eta hola, bueno, ba, kasu honetan erosi behar dan zerbait da, behar, esaten dut, Nahi komila baduzu, tartean, bai. Osea, joan zaitezke kontzertura hau Gabe, gabe, noski. perfectamente, baina bueno, ba, holako artilugioa, ez? Ukitzeak ilusioa egiten dizuna eta Eta ze berrikuntza du barkatu aurtengoak edo badakizu? Diferentea da estetikoki ere bai, eta gero, pues honek ja urte batzu baditu, urte dexente dauzka, ez dakit 2019koa dan, onoizkoa dan, eta agian. teknologiak ere aurrea egin du, eta, bueno, Madriden aldatzen dana da, orain arteko turreko, geldialditan edo, onartu ditu sistemak, Zaharrak ere. zaharrak ere bai. Zahar guztiak ez, bertsio batzuk egon dira, baino integratu ditu zaharrak ere bai. Eta hemendikan aurrera ja bakarrikan berriekin funtzionatuko du. Teknologiaz ere nik baino gehiago dakien jendeak ulertuko du horren zergatia, bai, imaginatzen dut gehiago kostatuko dala, zailagoa izango dala, ezberdin funtzionatzen dutenak elkartzea edo holako zerbait. Baina, bueno, Madriden ikusiko dugu nola dan berriakin bakarrikan funtzionatzea, eta bueno, gero gertatzen dana baita da udara dala eta kontzertua 8:00 dela kanpoan, orduan oso ilun ere ez dago. Eta orain arte ikusi ditugun kontzertu gehienetan gauez zegon, eta orduan argia ikusgarriagoa zan, orduan, bueno, ba ez dakigu zenbaterainokoa izango da, baina bueno, ba hau ere izaten da K-popeko kontzertutako talde bakoitzak dauka berea, bueno, denek ez, baina talde bakoitzak dauka bere estilokoa, eta hau da, ba, BTS-en Army Bomb deitzen da. Behin kontatu zidaten, ez dakit egia izango den ala mitoa, baina Coldplayen kontzertu baten ostean, pultserak baita piztu egiten ziren, eta argia egiten zuten, zale batzuk istripu bat egin, eduki zutela autoarekin, kontzertutik bueltan, eta mendian edo, errepidetik atera zela autoa, eta zituzten, Coldplayko pultserak argia egiten zuelako. Ostras. Bai, hau desde luego potentea da, eh? Bai. Argi hau iluntasunen gauza linterna ona. Argia juten danen jartzen duzu hau hola zintzilik eta balio du. Hori da, ze polita gainera horrelako kontzertuetan, jende asko joaten den kontzertuetan, ze agian bi pizten dira eta bueno, bai, bi daude, baina ez du hainbesteko, ez dakit, Bai, ez du efekto berdina Hori da, eta egiten. baten milaka eta milaka pertsona, argia piztuta, bada pixka bat hola hunkigarria. Eta hoi, ba, kontzertu jakin batzutan sinkronizatzen danen, zure asientoarekin edo bereziki egiten danen, ba, batzutan hori agertzen da, ba, ARMY, BTS eta ez dakit zer holako gauzak idatzita, eta gero bideoak ikusten dituzu eta da, ua, ze polita. Igual han zaudela, zaude emozioakin eta ez zea bereziki konturatzen, baino egia da jendeak ere esaten dula, ba, kontzertua ikusteko batzutan esaten duzu, jo, ba, nahi dut sarrera bat behean, ahalik eta gertuen eta ikusteko, baino nahi dut bat goian ikusteko espektakulo osoa, bai, Hau dena da tabakoa debekatu zutelako, eh? Ze lehen, askoz ohikoagoa zenen erretzea. Txak, txak. Metxeroarekin. Metxeroarekin egiten zen argia, eta orain nola, politia zen, eh? orain nola, geroz eta metxero gutxiago erabiltzen ditugun, ba horrelako tramankuloak asmatu behar dituzte. Bueno, eta azkenengo poltsatxoa, morea. Bai. Kolorea ez da ausazkoa. Ez, BTS-en kolorea da morea, eta hauek dira freebieak. Oparitxoak egiten dianak, eta hau bildu dut ondo, ya está. Hauek dira nik prestatu dituten freebieak jendeari oparitzeko kontzertuan, ze bada ohitura, zuke prestatzen dituzu gauzatxoak, ba izan daitezke pulserak, edo izan daiteke edozein txorakeri, gero jendeak egiten ditu kriston gauza artistikoak, esatezula, jo? Eta, ba, topatzen duzun jendearekin konpartitzen duzu oparitxoa. Ba, batzuk egiten dituzte pila bat, ba igual, 200 eta jartzen dira leku baten, eta venga ba, freebieak eta oparitu eta nahi duenarentzat. Neri ez dit ematen hainbeste egiteko denbora, eta igual da zerbait pertsonalagoa edo, ba, eseritze zeanen zure asientoan, eta ja, ondokoei, edo, ah, kaixo, beida, ba, oparitxo bat, edo la. Orduan, ba, nik, prestatu ditut bi motatakoak, ba, hau da adibidez bat. Baina, ze lanak hartu dituzu? Bai, ez Bai, da? hau da punto de cruce Hori galdetu behar, no? egindako, Punto de cruz da, ez? bai. Zenbat egin dituzu? Holako zenbat? Ai, ja kontua galduta daukat. Hauetako ez hainbeste, ze denbora eskatzen Hombre, du. jakina. Orduan, hau da BTS-en logoa eta Arirang Bai, lehen logoa. esan duzu, Bai, bai. orduan, hau litzateke bat, eta bueno, gero, paketetxoan, bueno, paketetxoa ere, hau ere egin dut nik. Bai, ez? Paper hau diseinatu dut nik, dala, ba, BTS-en aurpegitxoekin eta logoekin eta hola, lagun bati opari bat egiteko grazia egin ziten diseinatzea papera, eta orduan esan nun, bueno, ba, aterako dut eta sobretxoak egingo ditut paper hontan. Eta gero, ba, lehen esan duten BTS Lyric Enthusiast Club hori pegatinak ere atera ditut banatzeko. Gauza, baina egongo da kontzertuetan jendea hau zabaltzen baldin bada, zurruburra zabaltzen baldin bada, jendeak esango du, badago neska bat, Aiora Ke bai, izena duena, ikusi beharko zenukete. joan bere bila, ze dauzka freebie pila bat. Ikusi beharko zenukete jendeak ze gauzak egiten dituen. Eta gero, bueno, ba, pegatinatxo extra bat baita ere, hor lagun batek oparitu zizkiten pegatinatxoak, eta bueno, ba, gehitu diot honi. Eta gero, ba, papertxo bat esaten zu zeintzean, ez? Ba, jartzen duzu ingelesez daukat, ba gero Bruselasea noalako eta Parisia ere bai. Hi Army, I'm Aiora and I'm from the Basque Eta Country. eskuz idatzia da hori, bakoitza? Bai. Beti jartzen dut, I'm from the Basque Country. Oso ondo, oso ondo. Gero jendeare, ah, where are you from? Tal. Bueno, Nere freebiean dijoa que I am from the Basque Country. Eta topatu nahi baldin banaute, ba, Twitterren eta Instagramen zein naizen, ez? Ba, gero freebieak biltzen dituzunean haste zealako begiratzen aber zeinena dan, eta ba, igual idazten diozu eskerrak ematen, edo... Nago txundituta. Nire bai. Txundituta. Hori da bertsio bat. Denbora barkatu nondik ateatzezu? Eta hau da bestea. Ai, ama. Oi, kotxea jartzeko polita. Alde batetikan BTSen logoa eta bestetikan Armyrena. Eta orduan puntu de cruzen egina dia hauek baita. Denbora nondik ateratzen duten, ba, beste gauza batzuei kenduta. Eta hauek eta denbora guztian soinean eraman da, eta trenean. Bost, Hoi pentsatu, ez gaur Madrilera bidean igual azkenekoren bat egin dezakezula oraindik. Ez, ze goraizeak beharko nituzke, eta hegazkinean ezin ditut guraizeak sartu. Begira. Horri soluzioren bat bilatu behar diogu. Hori dena pentsatuta, eh? Eta tolestuta eta pixka bat hola... Ez, ja nahiko estres badet. Bai, disfrutatuz, bai, ja, jun, bai, ja. Eta orduan, Hemen Spiderman darrak idatzi du, aupa Aiora! Ai, ze majo, eskuminak. Orduan, hauek dira nik prestatuta dazkatenak eta ekarri dut hau. Beste noizbait, ai, barkatu. Bai, hau da, Jinen kontzertun izan nitzanen Amsterdamen aurreko udaran, hau da ekarri nuna kontzertutik. Mira koloreak, Hauek bai, dira jendeak hor. emandako freebiak. Osea, jendeak egiten ditu Ze polita, ez? Ohitura ba, dela eta Oso polita da, bai. poltsatxoak, edo jendeak Hemen egiten beste taldeekin eta ez da. Nik dakidala, ez? Baina. Ni egon nintzen San Mamesen Zetaken mitaroan, eta ez dut inorrekin elkarbanatu. Hombre, a ber, Berri Txarrakek horrelako gauzak egiten zituen, baina saltzeko, beak, bai. Ba, ni ere jun nintzen mitoarora, eta jun nintzen gainea armilagun batekin, Julianarekin, hemen behin baino gehiagotan aipatu duten lagun kolonbiarra, Zetak gustatu zaio asko baita, eta jun ginen elkarrekin mitoaroa ikustea, eta esaten genuen, ai ama, raro aite zait freebie gabe etortzea, ez eukitzea Peioren Igual modan jarri behar dituzu, eh? Bai. Pentsatu nuen, osea, Peioren fotokar bat Peioren esaldiarrak egongo dira, ez? Historia egingo dugu, eta banatzen haitu, ba, Zetak lirik entusiasta. Aizu, agian Ideia oso agian kopiatu behar dugu, agian kopiatu behar dugu. Da oso polita da. Bai, Osea, oso ohitura polita da, gero jendeak ba, ematen dizkizu denetarik, ez? Ba, batzuk pulseratxoak egiten dituzte, beste batzuk diseinu graziosoak egiten dituzte, eta igual pegatinatxo bat da, edo... Baina dena da polita, dena da estetik. Nik Bai, marrazkitxo batzuk egingo banitu, bueno. Ez, baina badaude beste batzuk diala besterik gabe graziosuak, eta gaizki komila tartean egindakoa, ze gaizki ez dago ezer, da bakarrikan recuerdo bat, eta da polita, ba, ukitzen duzu momentu hori de, ai, ba, ni daukat hau, eta ai, ni daukat hau, eta... Badakizue Taylor Swiftek, ze bere makrago kontzertuetan ere, bueno, ba, sortu zen horrelako ohitura bat, eta sortu zen ohitura, zea pultseratxoak elkarbanatzekoa, ez? Zuk egiten zenuen pultsera, ba, letrak dituzten pultsera horiek, oian, ez dakit, hori delakoak, ez dakit zuke, bueno, Ez ditut nik eduki, baina ez bai, dituzu nire eduki, bai. ikasleek eta bai, Bai, hori da. bai. Eta orduan, bai, idazten duzu hor letrekin osatzen duzu, ba, imaginatu, bigarren kafea jartzen duzu, eta gero elkarbanatu egiten duzu jendearekin, ba, hori egin zen oso famatua Taylor Swiften biran, eta ba, zegoen futbol amerikarreko jokalari bat egin zuena pultsera bat eta jarri zuena sareetan, ezin izan diot Taylor Swifti. Osea, pultsera hau prestatu dut, Berarentzat. eta ezin izan diot Eman. eman, eta hurrengo asteburuan ezkonduko dira. Bueno. Benetan. Osea, jarri behar dut, ai, ezin izan diot pulsera hau eman Namjoon. Hori, eta ja está, kaso hemendik gutxira, hori Eta, da. ja, egia da. Ez, ez. Baina bai, osea, gero esaten duzu, eta zer egin behar dut honekin? Ez dakit, baina Nola ez, bo, altxor hori gorde, eh. Da oso polita. Eta hoxe, ba, hau da ekarri dizuedana. Ez dakit ze iruditu zaizuen. Guau, nik espero nun kulerok. Bai, maleta prestatu esaten nun, ordu erdirako emango dio? Ja, nik ze, bueno, baina par batzuk ingo diteu zerbait egongo da. Amatxo Ez genuen maitia. espero, ez, ze polita. Bai, Ba, eta ze artista. Bai, hori ni flipatuta gelditu naiz. Artisautza merkatu baten jar zaitezke. Bai. Errex asko. Oso. Jo, egia esan eukin nunen ideia Punto de Cruzen egitean esan nun, ah, ze ondo aurkitu dut zerbait eskuz nik egin dezakedana, ze jendeak egiten ditu kriston marrazkik eta kriston gauza politiak eta nik ez dakat hortako talentuik. Eta esan nun, buah, hau badakit egiten. Pff, gero damutu naiz, ze denboa behar da. Claro. Denboa kostatzen, baina gustatzen zait. Badago zerbait pertsonala eta diseinua egiten laguntzen dizun aplikazioren bat edo zer horrek diseinatzen duzu paperean lehenago? Ze, hau? Bai. Ez, hau, bueno, logoa erresa da, Bai. nahiko sinplea da, eta Arirangenen logotxoa, bekoa, bilatu nun, interneten, ba, jendeak ja zerbait egina zeukalako, eta egia esan aurkitu nun tamaina handiagoko bertsio bat, eta nik egokitu nun probak eginez txikigo egin nun, eta neri ondo etortzen zitzaiten tamaina aurkitu nun. Ze ona, bai. Bai. Baina bestelako gauza praktikoak ere eramango dituzu, ez? Kuleroak eramango dituzu. Bai. Gauza, ahalik eta gutxien, ba, motxila ere betegi ez juteko, ba, bueltan ekarri beharra daukadalako armibonba, Hori da. Freebie. Freebiak, Freebiak, bai, eta Hori utzi joango da orain. Hustuko dut. Bai. Etxean dauzkat hauekin. Eta horiek nun sartzen dituzu, ez dituzu hortan sartzen? Bai, Ah, bai. Etxean daukat ja prestatuta, Ah, beste claro, hauek bat. ekarri ditut eredu Bai, bezala eredu. hemen ikusteko, baina etxean dauzkat ja itxita eta Ados. beste nezesertxo batzutan. Honek balio dit gainera nere nezeser zaletasuna lantzeko. Osea, gustatzen zaizkit pila bat nezeserrak, orduan tamaina guztietakoak eta da, ah, bale, ba, hemen sartuko ditut freebie hauek. Hemen ondokoan edukiko ditut beste pegatina hauek eskura, ba, claro, abioien goazenean norbait topatzen baldin badegu, ez hasteko gauza bilatzen. Bilatzen. Ja, estrategia osoa prestatuta dago. Zoragarria. Oiana, hurrengo Ja, hurrengo kontzertura holako, bai, bai. Nora, badaukazu zerbait erosita sarreraren bat, kontzerturen baterako? Ez, ja erabaki dut ez dudala erosiko, ez naizela sartuko voragine hortan. Eta Oso ondo gero iruditzen zait. momentua iristen denean. Bueno, momenturen batean erosi behar dira, eh? Bai. Bai, baina gero iristen da. Bihar kontzertua baldin badago, gaur Bai, sarrerak erosi noski. daitezke. Baina halako fomoa dago, gero bi egun lehenago beti geratzen direla. Eta pila bat, eta lagunak ezin du, eta besteak, eta azkenan eskaintzen dizkizute. Eta, Egia da horrela ezin dela prestatu freebie bat. Ez baduzu erabakitzen aurreko egunera arte. Edo gau pasa egin da, azterketa bezperan bezala. Baina aurreko egunean ez dugu erabakiko lehenago, bai, baina ez urtebeteko aurrerapenarekin. Ja, ni hor sartu naiz, baina esan dut, ah, atera. Sartu eta atera. Atera dira. FOMOtik atera daiteke. Donostiko jaietako egitaraua atera dute, ez da uste dut, kontzertuen Ah, baina piratena sagüesena ez, ez, piratena ez. Baina hor sarrerak ez dira erosi behar, ez? Ez, baina esan nahi dut, Ah, gauzak egin daitezke. Gauzak egin daitezke. Abuztuaren 15ean ez dakit. Jo, ez dakit. Ze egin daiteke? Lehen nostalgia aipatu duzu. Ze freebie sortu dezakegu ez dakitekin, claro, Buah, es que, egon litezke aukera asko, a ber, niri asko txikitatik gustatu izan zait, ez dakit, baina nuke esango agian estetika zainduena duen euskal taldea izan dela. Baina ze letrak dauzka ez dakitek. Oh, bai. Begira, ya está, lirixena kopiatuko dizugu. Ez dakit lirik enthusiast. Entzuleok, Aiora Mujika agurtuko dugu. Irailera arte. Bai. Oi. Pentsatzen dut. Txoen, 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 claro, eske ekainako 26 da. Ez, esan diogu entzuleei noiz den azkeneko eguna. Uztailak 3. Datorren ostirala. Emozioa jarri nahi zenion, ez da? Ni en plan de, ah, erantzun hori badakit, erantzun hori badakit. Ai, ai, Iñigo, joder. Jaipa sortu. Uztailak 3 agian, agian, entzuleok agian. Baliteke. Bai, bai, Vale, listo. Gorka Santestebanek lehengoan txatean jarri zuen. Ah, bale, bale. Bale, orduan kontua da gaur dela, uztailak 3 dela astebete barru. Eta orduan, ja, Aiora ez dela bueltatuko denboraldi honetan. Bueno, eskerrik asko, tarte hau uzteagatik, denboraldi hontan zehar, super gustua, egon naiz super ondo pasa, Ai, ze ondo. Koreai buruzko gauza kontatzen, BTS-i buruz hitz egiten zuekin. Eta, bueno, ba, entzulek ere zeoze ikasi baldin badute, edo zeoze berria deskubritu baldin badute, pozik geatuko naiz, eskerrik asko denoi. Asko ikasi dugu. Ba, entzuleok Aiora Mujika agurtuko dugu datorren denboraldira arte. Beraz, joan prestatzen udaran, bueno, BTS-ekin lotutako eduki berriak. Bueno, hiru nezeser ekarriko dituzu hurrengoan, ez? Kontzertu guztietan, ose. Ai, a ber nola bueltatzen naizen udara hontatikan. Emozioz beteta bai, hori seguru baietz. Entzuleok, ba, goaz aurrera gure hurrengo gonbidatua segituan aurkeztera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Paco Revueltas, Bilbo, aktore eta zuzendaria. Hainbat lanetan aritu eta kazetaritza ikasi ondoren, arte dramatikoko ikasketak egin zituen. Eta 1998 urtetik aktore lanetan dihardu buru-belarri, zinema, telebista nahiz antzerkian. Zineman, Ander, Soinujolearen semea, edota El Guardián Invisible filmetan ikusi ahal izan dugu. Telebistan berriz, asko dira parte hartutako telesailak. Cuéntame cómo pasó, Ihesaldia, La caza, Qué vida más triste, Vaya semanita. Bai, ez dut ezer entzuten, eh? Horrez gain, antzerkian ibilbide luze eta oparoa du. Oholtzak oso ondo ezagutzen ditu, bai aktore gisa eta baita zuzendari gisa ere. Horrela, hainbat konpainiarekin lan egin du. Markeliñe, Hortzmuga, Arte Drama, Pikor, Arriagako ekoizpen propioak eta beste Bai, ez dut asko. ezer entzuten. Duela urte gutxi, Juanjo Otero eta Aritza Rodriguezekin batera, Barsanti konpainia sortu zuen. Euren helburua kaleko ikuskizunetara bueltatzea izan da, formatu honek eskaintzen duen guztia sentitzeko. Horrela, hainbat dira konpainiak sortutako lanak. Kale Gorrian, Legea Gu Gara, Akabo, LJ 75, eta datorren astean estreinatuko duten Kodizia Late Night. Azken lan honetan, historian zehar bidaiatuko duen late night bat sortuko dute, eta Bako bertan aktore lanetan aritzeaz gain, obraren zuzendaria ere izan da. Egun gutxi dituzte estreinaldia baino lehen, eta gaur gurean egoteko tarte hartu izana asko eskertu behar diogu. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutsera, Paco Revueltas. Egun on eta ongi etorri, Paco. Ez dakit entzuten gaituen Pakok? Ba, entzuleok saiatuko gara, segituan Pakorekin konexio hau berreskuratzen, Oihanaren aurkezpenaren ostean aipatu diogu egun on eta ongi etorri Paco, orain uste dut entzuten gaituela. Egun on, Paco. Bai, orain bai. Bueno, ba, lehen bi galderak Goiurik egingo dizkizu, eta segituan Oihanak jarraituko du entrevistaren mamiarekin. Bigarren kafeko bi galdera ofizialak dira, nik biak esango ditut, baina zuk aukeratu behar duzu bietako bat erantzuteko soilik. Konformatzen gara bakarrarekin. Lehenengoa da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu zure bizitzari buruzko pelikula bat egin nahi duela, baina ezin duela kontatu guzti guztia, jaio zinenetik orain arteko dena, konta dezake soilik zure bizitzako etapa bat. Galdera da, ze etapa aukeratuko zenuken, ba, ikusteko islatuta pelikula batean. Hori da lehenengo galdera, galderetako aukera bat. Eta bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala. Laburragoa da, baina agian zailagoa. Beraz, esan bezala, bi aukera dituzu, edo pelikularena edo hiletarena erantzun. Ba, adibidez, pelikularena, ba, bueno, nik uste dut nire bizitzako parterik divertigarriena sozialki eta bueno, gaztea zarenean, uste dut hori ez dakit egokiagoa dela edo mamitsuagoa edo divertigarriagoa izango zela seguramente. Gainera, bueno, garai horretan, baita ere, sozialki zegoen panorama, ba, luzez hitz egiteko modukoa zan, ez? Ba, gustatu zait erantzuna. <laughs> Oso ondo. Ba, Paco, nik pixkat beste galdera mota batzuk egingo dizkizut eta hasierara joko dugu. Kazetaritza egin zenuela aipatu dut, beste lan askotan ere aritu zinela, eta gero arte dramatikoa ikasi, eta bueno, ba, antzerki, zinema eta telebistan, ez, diharduzu duela urte askotatik. Zer eman zizun arte dramatikoak ikasten hasi zinenean, bertan gelditu eta ba, karrera edo ibilbidea horretara bideratzeko? Bueno, ba, nik egia esan beti nahi izan nuen arte dramatikoa egin, ez? Kazetaritzako gauza hau izan zen ia-ia, ba, zea bat, akzidente bat, ez, nolabait. Egin nituen 3 urte, ez nun karrera bukatu, baina bueno, lagun asko eta onak egin nituen han, eta oso ondo pasatu nun urte horietan. Baina gero berreskuratu nun arte dramatikoko gauza hau, eta egia esan neri antzerkia edo arte dramatikoan nolabait bizitza zuzendu zidan, edo nolabait esateko, ez? Topatu nituen jende ezberdinak eta niretik ez dakit, beste era bateko jendea ezagutu nun, hori ere toleranteagoa egin zidan, dudarik gabe. Eta, bueno, nik uste dut, garai horretan behintzat, neri uste dut, nik nolabait, ba, ez dakit, pertsonalki hasi nintzen, ez? Edo pauso handi bat eman nuen gauza askotan, uste dut. Beraz, lana edo emateaz gainez, profesionalki, pertsona bezala ere asko eman dizula esan genezake. Bai, gehien bat hori, ez, esan dudana, ez, jendea gehiago toleratzen nuen, eta abar, eta jende ezberdina, ez. Gainera, ba, beti izan gara edo garai horretan behintzat baginen, uste dut nahiko sektarioak edo gaur egun ere, igual ere, ez dakit. Baina bai, eta de repente jende ezberdin asko ezagutu eta hori toleratu eta ulertu eta hori dana neri, ba, burua zabaldu zidan nolabait, mentalidadia, eta nik uste dut zentzu horretan ondo, bai. Aipatu dut nik lehen ere antzerkian guk arte eszenikoen tartea denez, ba, batez ere antzerkiari buruz eta galdetuko dizut. Antzerkian aritzen zara bai oholtzan aktore bezala eta baita zuzendari bezala ere. Aktore bezala aritzen zarenean, nola sortzen dituzu zure pertsonaiak edo nondik hartzen duzu? Boa, ba, nik ez dakit, nik beti hasten naiz nigatik, ez? Nik nola hitz egiten dut, zein da nire ahotsa, zein da nire gorputza eta zein da nire aurpegia osea, ez naiz gauza oso urruneko gauzetara joaten, ero. Eta hortik hasten naiz abiatzen, da bueno, lanak gero eta pertsonaiak berak ere esaten dizu nondik joan, ez? Eta gero badago zuzendari bat edo nolabaiteko zea bat, eta bueno, prozesua hori da gutxi gora behera, ez? Eta zuzendari lanetan jartzen zarenean edo zuzentzeko garai horretan, zer da bilatzen duzuna? Gauza ezberdin asko, lan bakoitzean, gauza batzuk eskatzen dizute eta bueno, hori da, ez? Depende lanak zer eskatzen dizun. Obrak berak eskatzen dizkizun gauzak entzun behar dituzu eta, bueno, eta ulertu ta ez, nik inoiz ez dudana egiten da nire ideiarekin, ez dakit, ez, irmoki hor egon, da nire ideia hau da, eta hau aurrera atera nahi dut, baizik eta, bueno, prozesuan bertan zer esaten dit, obra berak eta aktoriak nola jokatzen duten, eta normalean, nire ideien kopuru handiena zakarrontzira doaz, osea que. Aipatu dut, Juanjo Otero eta Aritza Rodriguezekin batera Barsanti konpainia sortu zenutela duela urte batzuk, hainbat lan egin dituzue. Nola erabaki zenuten konpainia hau sortzea edo ze puntutan hasi zineten? Bueno, ba, a ber, nik Juanjorekin, bueno, eskolan bertan egin gendun batera, eta bueno, gero konpainia batzutan ere elkarrekin egon ginen hasieratik. Gero bera Madrilera joan zan biziten, da ni hemen geratu nintzen, bueno, kontaktuan geunden, eta abar, eta Aritzarekin ere, ba, bueno, aspalditik harremana geneukan, pertsonala eta hola. Eta, bueno, ba, urte batzuk pasata gero, de repente, ba, bueno, juntau ginen berriro eta zu, kaleko zeo zer egin ahal dugu edo zer. Eta beraiek planteatu zidaten neri ideia, ez? Bueno, desauzio baten inguruko zea bat, espektakulo bat, kalekoa, eta zuk zuzendu, eta ez dakit zer, eta, bueno, eta gu aktore bezala, eta da hola hasi ginen, eta nolabait, nik ere, bueno, eta beraiek ere, ba, baina Aritza gehi gutxiago, baina urte mordua geraman kaleko antzerkia egin gabe, ez? Eta beti gustatu izan zaigu. Eta orduan izan zen, bueno, ba, beitu, rekuperatuko dugu, ez dakit, formatu hau, gustatzen zaigun formatu hau, eta, bueno, hasiko gara berriz ere, ba, Zeo zer eitzen eta hola. Eta hola hasi ginen, bai. Zer du erakargarria, esaten duzun bezala formatu honek, kale antzerkiak, ze esango zenuke? Bai, niretzako, a ber, kalia gogorra da, gauzongatik, baina baita ere neri, eta hau gehien gustatzen zaidana, oso popularra da, demokratizatu egiten duzu artea, bainik da jendea topau ahal du edo joan ahal da ikusten, ez? Eta ez batzaio gustatzen baita ere, ba, bere etxera joan leike, ez? Ez dakit, oso demokratikoagoa da, nahiz eta gogorra, hori ere gogorra izan. Baina iruditzen zaigu, guk adibidez gure apostua beti da hori, ez? Nolabaiteko gai sozialak, politikoak, jorratu guri interesatzen zaizkigun gaiak, eta uste dugunak, ba, zegatik ez kalian ibili behar dianak. Ze, ez gaude bat ere ados, ba, nolabait, azken aldian, eratzen ari dan ideia horrekin, ez? Ze ideia bat dago adibidez, kalean egiten dana dena dela umeentzako, kalea egiten dana dena dela, testurik gabe, kalean egiten dana dela da entretenimendu hutsa, eta guk horretan ez gaude, bat ere. Gu gaude beste parametro batzutan, gu, egiten ditugun lanak uste dugu, helduentzako izan behar direla, umeak ikusi ahal dituztela, baina, gaiak eta gauza importantea dira guretzako, humorearekin tratatzen dugu, nahi dugun bezala tratatzen dugu, baina, uste dugu garrantzi hori eman behar zaiola, kaleari, eta ez utzi entretenimendu hutsarako. Badago jende asko entretenimendu egiten dula, hori ere egon behar dela, baina guk ez gaude horretan. Bai, oso interesgarria, zure erantzuna, bai. Esan duzu, aipatu duzu, ez, desauzioa aipatu duzu, suizidioaren gaia ere landu duzue. Hori, aipatzen ari zinen gai sozialak eta gaiak direla oso garrantzitsuak zuentzat. Uste dut elkarrizketan esaten ari zinen moduagatik, aurreko garaietan eta sozialki beste, mugimendu batzu zeuden, eta abar, oso ez garrantzitsua da, ez da, gaia. Nola aukeratzen dituzue? Pixka bat jartzen duzue mahai gainean hiruen artean, eta hola hasten zarete abiatzen, edo nola sortzen dituzue zuen lanak? Bai, normalean, a ber, aktualitatean daozan gauzak, asko dira, eta, bueno, aukeratzeko ditugu beti, ez. Eta, bai, hasten gara hitz egiten, ba, gure artean, eta joten gara pixkanaka, ba, nolabait, gaia, jorratzen da, erabakitzen da. Askotan hasten gara, detaile batekin, eta bukatzen dugu beste leku baten, adibidez, azken honetan Codicia Late Night, ez, ta, zea honekin, gure hasierako, zera, ideia izan zen, bale, ez, osasun publikoa eta pribatuaren arteko liskar horretan, horrekin lan egitea, baina, eta adibide bezala, eta gure lehenengo materiala izan zen, zera Luigi Mangironeren kasua, ez? Nola, ez dakite gogoratzen duzuen. Baina, bueno, Luigi Mangione, Brian Johnson, akatu zuen hiru tiroz Manhattanen. Brian Johnson zan United Healthcare, ko zuzendari nagusia, eta akatu zuen hiru tiroz, da bala bakoitzan jartzen zuen, zera, seguro pribatuak, jartzen duten, mantra hori, ez? Delay, ez, pa, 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 ez dakit, hiru, ez, hiru hitz, ez? Eta horrekin hasi ginen, baina, bueno, azkenean, espektakuloan ez da agertzen bat ere Luigi Mangioneren, kasua, baina bai, bueno, dramaturgian badago nolabaiteko rollo bat horren inguruan, ez? Aipatu duzu Codicia Late Night eta Late Night estiloan edo gauzatu duzue kasu honetan telebistako formatu horretan edo? Bai, nolabait, bi kapa daude, bi geruza espektakuluan, eta bat da late night bat, aurkezle batekin, gonbidatuekin, eta ez dakit ze, eta beste kapa bat da, ba, bi pertsoneien arteko istorio bat, nahiko dramatikoa edo tragikoa, da tragedia griego bat, gaur eguneko tragedia griego bat. Baina, bueno, esan nahi dut tragedia griegoa, zera, estruktura dramatikoaren inguruan hitz egiten dut, Eta tragedia bat delako. Eta bi pertsonaia horiek ere, ba, sartzen dira nolabait, late night horren, munduan, ez? Baina bi kapa horiek daude, ez? Bai. Kasu honetan zu aktore eta zuzendari arituko zara. Nik beti hori nere buruari galdetzen diot, ez? Hori. Erraz egiten duzue aktore eta zuzendari lana kanpo begirada hori, nola egiten duzu adibidez? Ez, neri asko kostatu izan zait azkeneko bi espektakulotan holan ibiltzea eta egia esan ez dut uste dut ez dudala gehiagorik egingo. Edo behintzat denbora, bai. Uste dut denbora luzez ibiliko naiz egin gabe berriro. Hori bai, nik beti pentsatzen dut berriro, baina ez. Zer, barkatu? Bai, nik beti pentsatzen dudala hori ez dela erraza izan behar, ez? Azkenean zu ere barruan egonda nola ikusten duzu eta bai, gauza asko egin behar direla hor. Bai, eta azken finean, bueno, azkenengo espektakulu honetan izan dugu Enriqueta Vegaren kanpo begirada, eta hori lagundu izan zaigu asko, ze, bueno, zaila da azkenean, kanpoan barrun eta gainera guk egiten ditugun espetakuloen zea, ba, prozesuak nahiko kolektiboak dira, eta orduan hori ere beste jokatu egin behar da, ba, ez dakit, zerarekin, ez, pazientzia askorekin, hitz egin asko, bla, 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 bli, bli, zure ideiak baztertu, besteen ideiak ere baztertu eta nolabait ulertu dezatela, eta abar, eta abar, ez. Esan duzu, ez, umorea ere oso garrantzitsua dela zuen lanetan, gai sozialak, baina umoretik beti hor egon behar dela umorea. Bai, a ber, guretzako umorea oso serioa da, baina umorea, umorea oso garrantzitsua da gure ba, bizitzeko moduan ere, osea, esan nahi dut, bueno, ba, hor egon behar da eta hor dago beti gure lanetan, ez? Nahiz eta gai serioak ikutu, ba, umorea beti dago hor zeran, ez? Kale antzerkia da eta emanaldiak datorren astean bertan estreinaldia, neri bidali zidaten zerrendan 4 jartzen du Zarautz, baina aurretik 3an ere ostiralean Zigoitian izango zarete, ez? Oker ez banago. Bai, Zigoitian estreinaldi bat daukagu aurreko egunean eta estreinaldi ofiziala Zarautzen izango da, bai. Eta nola gaude astebete falta den honetan? Dena prest dago, oraindik azken entseguekin? Bueno, ez, ja nahiko ondo daukagu, egin ditugu pase pribatu batzuk, egin gendun beste aurreestrenaldi bat edo, bueno, beste bolo bat, publikoarekin baita ere ikusteko, aldaketa txiki batzuk egin ditugu, eta, bueno, zentzu horretan nahiko ondo goaz, osea, nahiko ja, bueno, espetakuloa honaino iritsi da, hau daukagu eskuartean, eta hori joango gara egitera, ez? Bai, eta pixka bat hazten ere jungo da, ba, publikoarekin batera egiten duzuenean, ez? Eta kalean bertan, ba, sentitzen duzuen horrekin, imajinatzen dut. Bai, dudarik gabe, beti estrenatzen duzunean ikuskizun bat, beti hazten da asko, ba, aurreneko 10, 15 emanaldietan asko hazten da, ez? Eta, bueno, azken honetan igual gehiago, ze, bueno, nolabait, gauekoa izan da, interpretazioak ere aldatzen dira pixka bat eta publikoa oso gertu daukagu, interpretazioak beste era batekoak dira, edo gure aurreko ikuskizunekin konparauta, ez? Aha, horrek ematen diola berezitasun bat, ez? Edo pizten duzu hor zeo ze, joan gaitezen ikustera. Bai, bai, bueno, bai, nik uste dut, a ber, etortzen zarien, danok ikusten, da zer iruditzen zaizuen. Espetakuloa nik uste dut, polita dela, bueno, badauka hor, espazio eszeniko bitxi bat, armaila bi jartze ditugu aurrez aurre, eta gu erdian egiten dugu lan, pasarela baten moduan. Aha, eta publikoa orduan inguruan. Bai, publikoa dago bi aldetan. Bi aldetan. Ah. Bai, bi aldetan, bi bandatan, bat eta guk erdian egiten dugu lan. Eta, bueno, gau ez, izan da, ba, hori, ez, iluminazioa, eta hori beste xarma bat ematen dio, eta gero publikoa ere oso hurbil dago, armailak hurbil jartzen ditugu, eta orduan aktoreak ere, ba, hor oso hurbil ikusten dituzu, eta interpretazioak motelagoak dira, beste era batekoak. Bai. Begira, esan dugu Zigoitia eta Zarautz 4, uztailaren 4, eta hortik aurrera udan, oraingoz badituzue, uztailaren 10 Errenterin, 11 Bergaran, 13 Arrasaten, 18 Sopelan, 22 Amorebietan eta 24 Arrigorriagan, eta ondoren ja abuztuan oraingoz nik data hauetan ez dut, eta irailaren 5ean Durangon eta 17an Galdakaon. Bueno, badaude emanaldiak, eh? Bueno, Uda bai, betea bai. duzu oraingoz. Bai, arrankatzeko ondo. Gero, a ber, datorren urtean zelan planteatzen dan urtia eta a ber, lana ateratzen dugun aurrera. Ze normalean kale antzerkia izan da, udazken eta negu aldera zer izaten duzue gutxiago? Bueno, badaukagu normalian azarora arte izan leike lana. Gero, benetan markatzen duna da espektakuloa zelan juten dan, udaletxeak ze nahi duten erosi eta abar, ez? Egia esan, gure ikuskizunak ez dira, edo behintzat, a ber, erosten dituztenentzako ez dira errazak, zentzu baten. Gu ez gara merkeenak, ez gara molestatu ahal dugu, eta bueno, gauza horiek ba, batzutan beldur pixka bat ematen dituzte, ez? Eta, bueno, jende askok programatzen duen eran, bada, lehenengo merkeenak, gero inori molestatu ez dituztenak eta hola, ez? Osea, orduan, Bueno, baina antzerkiak ere izan behar du horretarako tresna, ez? Pixka bat hor zeo ze piztekoa. Ah, bai, nik, a ber, norbaiti molestatzen bazaio, neri ez dit axola bat ere. Neri gauza asko molestatzen diate eta zer egingo dut. Ba, gonbida ditzagun programatzaile horiek ere, ba, bueno, holako lanak bere herrietara eta ekartzera, eta publikoa ere bai. Nola gonbidatuko duzu jendea, Paco? Bueno, ba, a ber, lan berezi bat ikusi nahi baduzue eta azken urteetan gainera ja estinzioan dagoen formatu bat da, kale antzerkia gauez, formatu hau estinzioan dago, beraz, da, ba, ez dakit, elefante bat ikusteko modu, ez dakit, ikustia bezala, edo holako animali bat, ez? Ba, etor zaitezte eta ganera ikusiko zue, ba, 50 minututan ez ari aspertuko, beraz, eta a ber, galderaren bat eramaten bazue etxera gero hitz egiteko, ez? Ez? Hori ondo dago. Bai, hori oso ondo dago, ez da, hausnarketa edo hazitxo bat hor ikuslegoaren burutxoan sartzea. Ba, eskerrik asko, Paco, eta eskuartean, hau orain buru belarri honekin, baina badituzu proiektu gehiago hemendik aurrera begira edo orain honetan oso zentratuta? Bueno, honetan zentratu egin gara, baina bai, bueno, beste gauza batzuk hor, baditugu eskuartean. Juanjo baditu beste gauza batzuk ere, Aritza be bai, badauka beste konpainia bat. Nik ere, bueno, oin, a ber, bai, telebistan be bai egingo ditu gauza batzuk, eta, bueno, baina pentsatzen pixka bat, proiektu bat bukatzen duzunean, badago nolabaiteko hausnarketa existentzial bat, beti, edo neri gertatzen zait, beti nolabaiteko depresio txiki bat daukazu, hausnartu egin behar duzu zure bizitza berriro be, eta esan, ze nabil egiten, banketxe batera joango naiz lan egiteren, edo lapurtzera, edo zer egingo dut, bueno, gabiz. Bueno, ba gozatu behintzat, ez, datorren astekoarekin, oso oso ondo jun dadila, kakapila estreinaldiari begira, eta gero etorriko dira hausnarketa horiek eta. Bai, bueno, bai, hori beti dago hor, mahai gainean. Ba, mila esker, Paco, guretzako tarte hartzeagatik, eskuminak Juanjo eta Aritzari, Aritza hemen izan genuen duela urtebete pasatxo esango nuke, baina Juanjo oraindik ez dugu izan, beraz aurrerago ea luzatuko diogu berari ere gonbidapena. Oso ondo. Ba, eskerrik asko zuei. Bai. Eskerrik asko ba, Paco Revueltas gurekin azken minutu hauetan, eta eguerdiko 12etarako 3 minutu pasatxo ditugula, Oihana, arte eszenikoen agendari bixi-bixi bada ere heldu beharko diogu, nabari da, udara oso gainean, eta programazioa ere, ba, beste giro batzuetan, baina tira, gaur badugu, zer ikusia. Bai, Antton Abadia Dublinetik Hendaiara lana, Lekeitioko ikusgarri aretoan eskainiko da 8:00 eta bertan musika eta antzerkia uztartzen dira. Biharko beste proposamen bat, Concierto para un cuerpo, Harrobia Estenan Bilbon, 7:00 eskainiko dena, eta kasu honetan dantza eta barrokoko biolina uztartzen dira. Pixkanaka ez, ikusten dira formatu ezberdinak, antzerkia beste zerbaitekin nahastuta, musika beste batekin, bueno, gero eta horrelako lan gehiago eskaintzen dira. Eta iganderako Amaitzeko, proposamen pare bat, zerbait sartu zait begian berriatuan, guretik sortutako ekimenetik sortutako lana, eta 3 emanaldi jaialdi baten baitan egiten ari dira Atxondon, 12:30 ospatuko da lehenengo hau igandean, Kale Gorrian, justu Paco Revueltas bertan egongo dena, eta beste biak berriz uztailaren 15 eta irailaren 4an izango dira, Mute eta Azkena eta Bagoaz. Eta horrez gain Bilbon, dantza garaikideko jaialdi bat ospatzen ari da, lekuz leku jaialdia, 23an hasi zen eta larunbatera arte iraungo du, 27 arte, eta bertan dantza pieza motzak eskainiko dira Bilboko gune ezberdinetan. Badaude horrelako dantza jaialdia gero eta gehiago gure hiri eta herrietan. Nik adibidez aspaldi ezagutzen nituen horrelako asko Andaluzia aldean egiten zen Sevillan dantza, Malagan dantza, Cadizen dantza, horrelako asko seguraski eguraldiak baimentzen zuen, ez, horrelako gauzak egin ahal izatea kalean, baina gero eta gehiago dira hemen egiten direnak, ba, dantza hirian ere badaukagu eta lekuz leku jaialdiak Bilbon hori eskaintzen du, dantza pieza motzak, leku ezberdinetakoak, hemengo konpainiak ere badaude, txoko berezietan, eta berriz ere demokratizatu ere egiten da pixkat, ez? Pakok esaten zuen bezala antzerkia kalera, kasu honetan dantza kalera eskuragarri denontzat, eta gure hiri eta herriko espazioak hartuta. Beste egun batez, Eta hauxe oraingoz, haurrentzako ikuskizun mordoa dago, hori bai, baina normalean esaten ez digutunez, horregatik agenda motzagoa. Oporrak iritsi dira, eskola nola da, mantala etxera edo nola egiten dugu, ostiraletan? Mantalak etxera, Ba, udara guztirako. Udara guztirako, eta nabari da hori. Oihan Maritorena be oraindik datorren ostiralean hitzordua izango dugu. Egongo gara, bai. Uztailaren 3koarekin itxiko dugu denboraldia entzuleok, beraz Oihana datorren ostiralera arte, Goiuri zu datorren astelehenera arte. Bai. Eta entzuleok gu bagoaz, hormetan idazten kantu honen azken minututxoarekin informazioaren txanda orain Naiz Irratian eta gu astelehenean bueltan zaindu asko eta kontuz beroarekin. Nagoela itxoiteko prest, nagoela itxoiteko prest, nagoela itxoiteko prest. Azkenekoz ikusi zintudala kantu baten, azkenekoz entzun zaitudala kantu hau. Entzuleok benetan kantua bukatzen entzutea nahi genuela, baina zerbait gertatu zaigu hemen. Venga, orain bai, hormetan idazten agur datorren astelehenera arte. Beste egun batez, hormetan idazten. Keep calm and bigarren kafea.